Bueno, Atxaldeon. Bai. Atxaldeon, hasiko gean, direktuan gaudeia, Vale. Bueno, guain etorriko da, Bueno, bai, nahi hasiko gea. Arratsaldeon, ongi etorri, Otsaileko osoko ohiko udalbatzara. Eta, hasiko gea lehenengo puntuarekin da 2025ko urtarrileko 30ean udalbatzarrak egindako ohiko batzarraren aktaren zirborrean onarpena. Puntu honetan esan, tokiko gobernu batzordean, aurretik izan dugun bileran hitz egin dugula, eta, osatu egin behar dela aktan, bat zuzenketa txiki batzuk egin behar diala, eta orduan utziko dugula urrengo ohiko osoko bilkuran onartzeko. Beraz, mahai gainen gelitzen da akta. Bigarren puntua izango litzake egonkortze prozesuaren osteko lanpostuen zerrenda eta plantilla organikoaren onarpena. Dakizuen bezala, egonkortze prozesua 2022an hasi zen, eta prozesu horren ondorioz, estabilizazio edo egonkortze prozesuak eman dira, eta bitarteko funtzionario batzuk, jada karrerazko funtzionari bihurtu dira. Horrek ekarri duena da, plantilla organikoa eta errepetearen txukunketa egitea, eta egin duguna izan da, alde batetik prozesu horien ondorioz sortu dian aldaketa guztiak barneratu ditugu, eta horretaz gain, hizkuntza eskakizunean ere dekretu berri bat argitaratu da, eta horren baitan, horre zeuden hizkuntza eskakizunak ere egokitu dira dekretu horiek 19/2024 dekretuaren dekretuak esan dakoetara, eta titulazioak ere danak egokitu ditugu eta nomenklatura danak egoki jarritugu, postu singularizatuak ere identifikatu ditugu, eta gero, Majori SL enpresaren plantilla organikoan eta lanpostu zerrendan, egonkortze prozesu bidez egonkortutako mantenu ofizial postua ere barneratu eginda. Beraz, hori edan atxukun ditugu eta egin duguna da 2024ko edo egonkortze prozesuaren ondorio sortutako aldaketa guztiak jarri ditugu danak azkeneko argazki horretan. Eta hori da gaur onartuko duguna, hasiera batean. Ez daki bat ematez, zerbait daukan esateko. Bozkatzen dugu. Aldeko bozkak. Aurkako bozkak. Abstentzioa. Onartuta gelitzen da. Hirugarren puntua izango litzeke 2025ko aurrekontuaren onarpena, 2024 gaur 002 espedientea, eta dagokion 2025ko lanpostuen zerrendaren eta plantilla organikoaren onarpena. Aurrekontu bat da, erakunde publiko batek bere egunerokotasunean funtzionatzeko behar duen, ezinbesteko tresna bat, eta hain da beharrezkoa, herritarrek aukeratutako ordezkariak ados jartzen ez geanean ere, legeak aurrikusita daukala mekanismo bat udalak eta orokorrean erakundeak aurrekontuekin jarraitzeko. Beraz, lasai urdiziko udala ez dagolako aurrekontu gabe, legez aurreikusita dagoen bezala, 2024ko abenduan 31an indarren zeuden aurrekontu dauzkagulako luzatuta. Ez bere osotasunen, baina luzapen horren ingurun amaieran emango dizkizut azalpenak. Esan bezala aurrekontu ezinbesteko tresna da, urten zehar egin nahi dien egitasmo guztik baldin eta gastu bat baldin badakarte, aurrekontuen ez baldin badaude eta partidarik ez badute ezin dira egin. Orduan, aurrekontutan ez dagona ezin da burutu. Eta, horregatik, udal gobernutik bai erantzunkizun osoz, bai hartu gendun urte amaierarako aurrekontu proiektu bat aurkezteko erantzunkizuna eta konpromisoa aurretik ere egutegi hori ere jarrita geneukalako. Zentzu honetan esan, azkeneko urten saiakera berezi egin dela alden neurrin, ordeziko dela urte berria onartutako aurrekontuekin hasteko. Etxe honetan legegintzaldi bat baino gehiago damakigunok, badakigu hau ez dela beti horrela izan, konplexua izaten dela, eta baita ere, bai adierazien egin duen, konplexua dela aurrekontu baten lanketa. Eta lanketaz ari naiz, onarpena baino lehen beharrezkoak izan daitezke negoziazio horiek baino lehen ere, lanketa ez dalako sinplea izaten. Orduan,
Hori hola izan da, eskertu nahiko nuke, bihotzez, aurkezten dugun aurrekontu proiektu hau egia bilakatzeko, lan izugarria egin duten, Maiten alkate ordea eta Irati kontu hartzailetzako teknikariare, askotan, buru belarri sartzen ez gehanok uste dugulako, aurrekontua izan daitekela, olentzeroren gutuna, nahi dugun guztia jasoko duen hori, ez? Baina azkenen errealitatea da, izugarri kostatzen dela aurrekontu bat orekatzea, bete beharreko araudiak eta legeak asko dielako, ez? Eta, sinplena edo garrantzitsuna, askotan igual azten zaiguna, ez? Aurrekontuak orekatua izan behar du, da, ia beti gastuta zitzeiten ari gea, honetan eta bestean gastatzeko, baina, sarrerak dia azkenean gastu hori mugatzen digutenak, ez? Gastuak ezin dute inoiz sarrerak baino gehiago izan. Eta gure kasun, Ordizin kasun, aitortu behar degula, ez gehala herri aberatsa dirutan, gainerakoan ikusten oso herri aberatsa gehala, baina gure baliabidek ere eskasak diela egin nahiko genuken guzti hori egiteko, ez? Eta, sarrerak mugatzen gaituzte, eta badago noski zorpetzeko aukera, baina, iraunkortasun finantzierako arauek, austeritate arauak bezala ezagutzen ditugun horiek, baita ere asko mugatzen dute aukera hori, ez? Gastuei erreparatzen badiogu gainera, urtez urte errepikatzen dien gastuei, egiturazko gastu bezala izendatu ditzazkegun horien, halako pixue hartzen dute, egia da azkenean, tarte gutxi geratzen zaigula egin nahiko genituzken inbertsioetara bideratzeko, ez? Eta, horregatik bereziki gu, Ordizia, baina, nik uste udal gehienak oso behartuta gaude, udalaz gaindiko erakundetatik lor genitzaken diru laguntzak eskatzea eta eskuratzea, ze bestela oso zaila egiten zaigu aurrera eman ditugun hainbeste proiektu egi bihurtzea, ez? Orduan, hori hola izan da, gaur aurkezten dugun aurrekontu proiektuak, bere osotasunean, 18 milioi pasatxo, 18.700.000 euro inguruko aurrekontua da, eta bertan jasotzen dien inbertsioak 3 milioi terdi inguruko inbertsioak izango liateke, ez? Azaltzen da, nik uste alkatearen memorian, aurrekontuen espedientea jasotzen den, aurkatearen memorian zein izan den aurrekontu hauen lanketan ibilbidea. Labur bilduz 2024ko uztailean hasi zen, sail bakoitzak egin behar izaten duelako bere sailaren aurrikuspen eta proposamena, uda ostean jasotzen dira udazkenean, eta urrirako lortu zen sail guztiak egindako proposamen eta aurrikuspen horiek txertatzea eta esaten gendun bezala modu orekatu baten sarrera eta gastuetan ekilibratzea. Proposamen hori itxita, udaltaldeei igorri zitzaien urriaren 29an eta hortik abiatuta, hainbat bilera burutu ziren talde bakoitzakin, bai azalpenak eman, zalantzak argitu eta proposamena jasotzeko. Aipatu bezala gure buruari, bai jarri genion epe muga, aurrekontu proiektua aldal zenean urteko azkeneko plenoan eramateko, eta horrela bideratuta eraman zen abenduko antolaketa informazio batzordera, esan bezala altzenean urtea onartutako aurrekontuekin hasteko barkatu. Horietzan, posible izan, guztiok dakigu eta ezagutzen dugu osoko bilkura honen aritmetika zein den, eta aurkeztutako proposamenak ez zituen aurrera ateratzeko behar bezain beste atxikimendu lortu, eta aurkeztutako informazio batzorden ere, adierazi zitzaigun proposamenak lantzeko denbora falta izan zala, eta ondorioz proposamena mahai gainen ustea erabaki gendun. Gure aldetik adierazi nahi dugu aurrekontuan lanketan, une oro erabateko prestatasuna adierazi dugula edozein aldaketari buruz hitz egiteko, eta baita ere edozein taldek bere izenean aurkeztu zezaken, proiektu honi aurkeztu ziezaioken zatikako edozein emendakin negoziatu eta babesteko. Gure helburua, aitortu behar dizugu, bai izan dela, lerro gorriak jartzea baino, alfombra gorriak jartzea jaso genezaken edozein proposameni, eta, tamalez ez gara horretaraino iritsi. Urteko azkeneko osoko bilkuran, abendun, aurrekontu proiektua esan bezala eraman ezpagendun ere, hitza hartu nuen aurrekontu proiektuen lanketan inguruan berri emateko, noski nire iritzia emateko. Eta, argi dago, ikuspegi horrekin gainerako taldek ez dutela bat egiten, eta, gainera, minduta sentitu ziela, ez.
Ez da nire asmoa inondik inoa, ez daukat inolako asmorik inor mintzeko, eta ez dauket ez da inungo eragozpenik nire hitzak norbait mindu baldin bazuten barkamena eskatzeko. Ez dut uste hemen gaudenik elkarri mokoka aritzeko, alden einen gauzak aurrera ateratzeko, eta bakoitzak dakazkigun proposamenak edo defendatzeko baizik, ez? Eta, bueno, horregatik dakarkigu gaur aurrekontu proposamena osoko bilkurara, talde guztik, jarraitu beharreko prozedura eta gero deialdietan eta informazio batzordetan txertatuta gero eta gai ordenean jasota, egokitu zen dituzuen, zuen proposamenak edo jarrerak defendatzeko, ez? Abendutik, 2 hilabete igaro dira, eta, uste dut ere ulertuko ez zutela, guri ere badagokigula, egindako lana azaltzea, eta, batez ere, aurrekontu proiektua gozatzeko lan esker gain duten, udal langile eta arduradunei ere zor diegulako, ez? Ez dugu uste lan hau, isilpean edo ikusezinean edo kajoi batean gordetzeko egin zanik eta hori merezi duenik, eta uste dugu gure arduratik egindako lan aurkeztea ere badagokigula. Aurrekontu proiektuen ingurun, aipatu dizu egun bezala hasieran 18 milioi euro pasatzeko aurrekontu proiektu bada, esan bezala 18 milioi euroiek badatoz sarreretatik, eta bertan 3 milioi terdi inguruko inbertsioak proposatzen dira. Azpimarratu behar dugu, iaz bezala, aurrekontu proiektutako inbertsio nagusinak, Next laguntzen bidez burutuko dienak izaten jarraitzen dutela, bigarren urtez, 2024 hasitakok jarraitzen dutelako 2025, ez? Aipatu dizuet 3 milioi terdi inguru inbertsioetatik erdia baino gehiago da Next diru laguntzetatik etortzen dara. 2024 urtea amaitzako merkatuen lerroko inbertsioak bukatu ditugu, baina turismo lerroan hasitakoak jarraitzen dute 25ean, eta hor, aurten zehar, Oianguko baserri eremua birgaituko da, gaztandegi berria eraiki eta dedikatuz birgaitu, guztira 1.300.000 euro inguru, hori kenduta Oianguko baserriaren esleipena iaz urtea bukatu baino lehen adjudikatu zalako eta iazko aurrekontutik joango dalako. Eta beste lerro garrantzitsu bat, iaz urteko azkeneko partean jaso genduen 3. lerro batean ere diru laguntza lortu degula, eta 2025ean zehar Bidegorrin lerroan, Tximista eta San Juaneko zubia lotuko dituen Bidegorria burutuko da, 489.500 euro inguruko aurrekontuarekin. Bukatzeko, esan, inbertsio horietan, goitik bera, garrantzia handiena hartzen duen inbertsioa baita ere izango litzatekeela, Urdaneta eskolaren eraberritzea jarraitzeko bigarren prozesuan, 700.000 euro inguru, nun esan behar da, Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza, 360.000 ere aurrikusten den, eta beste partida bat, kultur azpiegituretan, batez ere barrena eta herri antzokian, eguneratzeko junbarra dauzkeun lanekin hasteko, lan txikiak izan edo proiektuak bideratzeko. Inbertsio zerrendan bai ikusten da, aipatutako Nexteko inbertsioez gain eta beste Urdaneta eta kultura azpiegituren beste inbertsioen gain, planteatzen dien gainerako inbertsioak, azkeneko urtetan edo errepikatzen dien inbertsio generikoak edo izan daitezkela, ez? Izan asfaltatze lanak, obra txikiak, kale argiteria, planokorran idazketa, baina ikusiko duzuen bezala, zerrenda hortan ez dago hola izen berezia izango litzateken inbertsio bat. Kontutan izan da pixkat eta ulertu dezagun aurrekontu proiektuaren nola banatzen den, gehienetan aurrekontuaren kopuruaz eta inbertsioen kopuruaz hitz egiten dugu, baina gastuak aurrekontu baten bai saikatzen ditugu kapituluka, lehenengo kapituluan pertsonaleko gastuak sartzen dira, bigarren kapituluan gastu arrunta edo ondasun arrunta eta zerbitzuetan da ditugun gastuak, 3. finantza gastuak, 4. transferentzia arruntak, ulertzeko guk eragilei edo beste pertsonei ematen dizkiegun diru laguntzak, 5. kreditu globala, 6. inbertsio errealak, hau denak ezagutzen dugu, leheno aipatu ditugun inbertsioiek, 7. kapituluan kapital transferentziak, hau da guk beste erakundei edo udalaren azpiko menpeko beste erakundei egiten dizkiegun transferentziak, baino inbertsioak egiteko, ez eguneroko gastua estaltzeko,
zortzigarrengoan finantzia aktiboak eta behatzigarrengoan finantzia pasiboak. Pixkat, azaltzen dizkizuet horiek nola banatzen dian ikusteko, kuadro hontan 2024ko aurrekontuarekin pixkat alderatuta 2025ko aurrekontu proiektua nola banatzen den, ez? Ez naiz zehaztasunetan gehiegi sartuko, baina hor bai ikusten duzue bat kapituluan, pertsonaleko kapituluan badagola taula guztian ikusten da igoera nabarmenena, 0,3ko igoera bada. Zentzu hortan, bai azaldu nahiko genuke, ez dela aurretik onartuta ez egon ezer berririk egitea planteatzen, baina egia da gaur egun utxik dauden postuen horniketa aurreikusi dela 2025erako. Zentzu hortan, aipatu behar da, euskerako saileko arduradunaren postua utxik dagoela eta hezkuntza funtzioak gehitu nahiko genizkiokela hornitu baino lehen, eta badagola baita ere berdintasuneko teknikariaren bigarren plaza bat ere hornitu gabe. Zentzu bat horri gehitzen diogu, egun ez daukagun ingurumen teknikariaren postuare aurrikusi dela, berez legez 10.000 biztanletik gora ere izan da beharko genukena, eta aniztasunaren esperruan ere programa sortu dela, eta orain arte bigarren kapituloko zerbitzu baten bidez egiten zen gastu hori, orain programa bidez bat kapituloan zenbatuko dalako. Horiek izango liake aldaketarik nabarmenena. Eta gastu orokorrak jasotzen ditu bigarren kapitulo hortan ere bai, ikusten duzue iazkoarekin alderatuta 240ko igoera bat eukiko lukela. Kasu honetan aipatu, orokorrean bai partidak, bai egitura eta bai gastuak urtez urte errepikatzen dienak mantentzen ditugula, esango nuke ehuneko handi baten, logikoki urte batetik bestera egoten den KPI-a edo bizitzan garestitzaren igoera planteatzen da, baina gutxi gora bera, aurtengo proposatzen den aurrekontu proiektuan sartzen dien horrelako berrikuntza nabarmenenak edo igoera nabarmenenak izango lieke, adibidez, animalien zaintza zerbitzua, udaltzaingoari legez jarri bazteizkion armak, zerbitzu orokorretako ibilgailu berritzea, kardiobabes proiektua, udaleraikinen garbiketan ere igoera nabarmena lizitazioa berritu behar dalako, berdin esku hartze psikosozialetan lizitazioa berritu behar dalako, lur erosketa publikoa ere planteatzen zen, hozkailu solidarioa, listora esetikoaren kudeaketa, gazteria zerbitzuan ere indartzea lizitazio berriak ikusita, kirol taldei laguntzak igotzea, kirol azpiegiturak erabiltzeagatik egiten dizkiguten majorin ordainketa horiek orekatzeko, eguneko zentroan ere igoera bat langileen baldintzak hobetzeko edo zaintza mailaren bide laguntza. Gutxi gora bera berrikuntza hauek kenduta, esan dezakegu aurreko urtetako partida eta ekimen berdinak mantentzen ditula aurrekontu proiektu honek. Beraz, laburbilduz, hau izango zen, aurrekontu proiektuak jasotzen duna, hasieran esan bezala, alde batetik next diru laguntzak eta kentzen baldin baditugu, egia da, malgutasun gutxirako tartea eskaintzen dula. Baina, horiek da ditugun baliabideak. Saiatu geha, oain arte, oain esan bezala, guztion adostasuna dituzten ekimenak edo ekintzak sartzen, eta uste dugu, bai proposatzen dien inbertsioetan, eta orokorren baita gastu arruntetako ekimenetan, orain arte behintzet, kontsentsu zabala izan duten gaiak izan diela, baina, nik uste zentzu hortan ere, gainerako taldei dagokizuela zuen iritzia ematea, eta ikusten dituzuen utxune edo gabeziak adieraztea. Gure aldetik esan, gure jarrera ez dela aldatu, eta edozein proposamenei buruz hitz egiteko prest gaudela, izan maila teorikoan, edo maila praktikoan ere, baina, bai, denak gogoratu aurrekontuei buruz eztabaidatu behar baldin badeu, denok praktikotasunetik behintzat hartu beharko genukela denoi eragiten digun urrezko printzipioa, ez? Eta da, gastuak sarrerakin finantziatu behar ditugula, eta orduan zerbait berria sartzeko, bi aukera bakarrik geratzen zaizkigula, ez? Aurretik zegoen zerbait kendu eta gastu horrekin zerbait berria proposatzea, edo sarrerak igotzea. Eta sarrerak igotzeko, bi hortan ere, ez ditu aukera asko ez daukagu, diru laguntza berrik eskatu edo zorpetu, ez? Eta, egia da, hain simple izanagatik ere, izugarri konplexua bilakatzen dela arau honekin, puzle ezberdina osatzea eta ditugun sarrerakin ekimen ezberdinak planteatzea, ez? Baina,
uste dugu ulertzera kondenaturik gaudela, ze luzatutako aurrekontu batzukin aldaketarik egin ezean, ezinezkoa izango da urtea amaitzea, eta azkenen gure arteko desadostasunak zuzenean gure burui edo gure taldei baino herritarrei eta herri eragilei eragiten dielako. Esan bezala, eta honekin bukatzen joango naiz, hasieran esan dut oraingo egoera edo luzatutako aurrekontuen egoera azalduko nizuela, urtea luzatutako aurrekontuekin hasi dugu, horrek dakartzan arazoekin, esan bezala hasieran aurrekontuko onartzen ez dien kasutan, legez ezarrita dago zein dan mekanismoa erakunde publiko urte berria aurrekontu batzukin hasteko, ez? Administrazio publikoak ez dira gelditzen eta aurrekontu bat beti dago eta legez ezartzen da, esaten dizuen bezala, abenduak 31an indarren zegoen aurrekontua luzatzea, baino ez dira partida guztik luzatzen, ez? Eta hor sortzen da, lehenengo arazoa esango dugu aurrekontu luzatu baten ingurun. Funtsean, lehen aipatu dizkizueten kapitulo horietan, gastutako lehenengo kapituloa eta gastu arrunten bigarren kapituloa esan dezakegu bere osotasunen luzatzen diela, baino diru laguntzak jasotzen dituen laugarren kapitulon da inbertsion 6. kapitulon legek ez dituzten bere hortan dena errepikatzen edo luzatzen. Hau da, urtero errepikatzen dien partida horiek bakarrik luzatu daitezke eta izendunak ez baldin badie. Zuek ulertzeko, laugarren kapituloko herriko eragilei ematen dizkiegun, izan kirol talde, kultur talde edo gizarte ekimeneko urtero plan estrategikon jasuta ditugulako ematen dizkiogun diru laguntza izendun horiek ez daude aurrekontu luzatuan, ezin dielako luzatu, eta inbertsioetan ere urtero errepikatzen dienak txertatu utzen ditugu, hau da, generikoak dien horiek, asfaltoen berritzea, argiteria berritzea, parketako jolasak, baina adibidez, urdanera berritzea bezalako inbertsio zehatz bat, izena daukelako hori ezin da luzatu, ez? Orduan, hori izango litzateke lehenengo arazoa partida hauek ezin ditugula luzatu, eta orduan aurrekontun ez daudela, eta hasieran esan detenagoa ekarriz, aurrekontun ez dagona ezin da egin, ez? Eta momentuz, diru laguntza horiek ezin ditugu eman. Eta gero, luzatutako partidetan ere, kontutan eduki barra daukeu, naiz eta legek utzi partida horiek luzatzen, 2024ko abendun 31ko kopuruakin luzatzen ditugula, eta, egin handi baten, lehenu aipatzen dizuen bizitzaren garestitzea edo KPI-aren igoera horrekin, normalen ez dien nahiko izaten hurrengo urteko, kasu honetan 2025ko gastui aurre egiteko. Eta hori izango litzateke, luzatutako aurrekontun bigarren arazoa. Batez ere, lizitazioen berrikuntza bat aurrikusten den kasutan. Horregatik, baita ere zuekin partekatzeko, nola bagenekin urtea luzatutako aurrekontu batzukin hasiko gendula, abenduak 31an indarrean egongo zena, urtea amaitu baino lehen, alkate dekretuz, lizitazioak, martxan zauden lizitazio horiek ez oztopatzeko, diru zornitu genituen 2024en, bagenekilako abenduak 31an, 25en beharreko kopurua izango balute, lizitazioek atera izango ziela. Horregatik, hor nitu ziren eraikinen garbiketako partidak, ongitorri euskarako zerbitzua, oso aiziko mantenuko partidak, gizarte hezkuntzako arlo esku hartzeak, edo urdan eta eskolaren inbertsioko partida batzuk ere, aurrera eraman alizateko. Eta, inbertsioi buruz ere baita argitu, nextei dagozkien, hasieran aipatu dugun, inbertsioen erdia baino gehiago dien inbertsio hoiei dagokienez, hoiek bai daudela txertatuta aurrekontuan. Erregimen berezi bat dute, Europatik etorritako diru laguntzak eta dielako, eta beste alde batetik ere urte ekitaldi bat baino gehiago gainditzen dutelako. Esan dizuegu iaz hasi ginela, baino aurten jarraitzen dugu, eta izaera plurianual edo urte bat baino gehiagoko izaera horregatik txertatuta daude, eta esan dezakegu, ziurtatzen dugu, Oianguko eraberritzea, gaztandegi berria, dedikatuz birgaitzea, eta Txiministako San Juan Bidegorria, bai daudela txertatutako aurrekontutan, ez? Zentzotan ere esan, urtarrileko osoko bilkuran emantzala luzatutako aurrekontu honen berri, alkate dekretu zen hartzen dalako, eta, izan baita ere azpimarratu, beti nik ere asko aipatu izan detela, aurrekontuk aurrez egindako aurrikuspenak izaten diela, eta aurrikuspen guztik bezala errealitatera egokitzeko
badituztela malgutasun mekanismo batzuk, ez? Aurrekontuen gaineko aldaketak ere legez araututa daude, batzuk alkatearen eskumena dira eta besteak muga batekin eta besteak plenora ekarri behar die, eta mekanismo horiek erabili behar izan genitun urte amaieran, luzatutako aurrekontu horiek ahalik eta oztopo gutxien izateko ekimenak diruz hornitu eta herritarrengana iristeko, eta gaurko plenoan ere aurten egindan lehenengo transferentziaren kontu ematea edo badakarkigu, udalekuetako lizitazioak ere diruz hornitu behar izan dielako, garaiz nahiko bagenu lizitazio hori atera, ez? Zentzu hortan azpimarratu, guk ere gure erantzunkizunetik jarraituko dugula, ahalik eta gure esku dagoen guztia egiten, martxan dauden bai lizitazio eta bai zerbitzu horiek ez oztopatzeko eta diruz hornitzeko, eta orain, martxoko likidazioarekin batera eta soberakin jazen batekoa den jakiten dugunean, leno aipatzen nun bezala, azpimarratu ulertzera kondenaturik gaudela, baldin eta nahi baldin badugu aurrekontu luzatutako aurrekontuan, aurrekontu berria onartzen ez bada, luzatutako aurrekontu hortan, aipatutako diru laguntza horiek, herriko eragileek jaso behar dituzten diru laguntzak txertatzea, urtea bukatzeko bat kapituloan langileen igoerak edo txertatzea, eta oraintxe bertan next inbertsioak edo urtez urte errepikatzen dien inbertsio generiko hiez aparte, bestelako inbertsiorik ez dagoenez, izan Urdanetako eskolaren eraberritzea edo beste bat, inbertsioien inguruan ere, adostasunak topatzea, ze hasieran esaten nuen bezala, aurrekontuetan ez dagoen ezer, ezin da egin. Bueno, no sé, empiezo yo. Voy a volver a insistir otra vez en la argumentación del pleno de diciembre, Adur, tras la intervención que tuviste en ese pleno con los presupuestos. Y voy a empezar una vez más como empecé en ese pleno, reconociendo el trabajo realizado por todas las partes en la elaboración de los presupuestos. Pero cuando digo por todas las partes, es por todas las partes, por las personas que han trabajado aquí en el Gobierno por iniciarlo, pero también por el resto de las personas que estamos aquí, que hemos trabajado muy ampliamente en incansables reuniones para poder ver en este caso y hacer el seguimiento de los temas que se estaban cumpliendo, de los temas que quedaban pendientes. Entonces yo creo que hay un esfuerzo por todas las partes. En ese caso quiero reconocer o quiero que nos reconozcamos el esfuerzo que hemos realizado todas las personas. Cuando hablo de ese esfuerzo en esa redacción y en ese trabajo previo, no puedo olvidar, por otro lado, lo que es luego la implantación de los presupuestos o el desarrollo de los presupuestos. Y es que aquí es donde hemos encontrado nuestro talón de Aquiles, porque sí que hemos visto que, pese a que se ha podido trabajar intensamente, pues vamos a votar en contra porque no tenemos la confianza en que se desarrolle todo lo que está en el presupuesto y que no se desarrolle un año más. Y digo lo de un año más porque aun teniendo algunas aportaciones que es verdad que no se nos admitieron en el año pasado y pese a eso se aprobaron los presupuestos, otras sí que se nos admitieron y sin embargo no se han desarrollado. Entonces este año por eso hemos optado por tener una posición en contra. Argumentaste también un poco, de alguna manera, enfadado, ¿no?, que no entendías que no nos hubiera dado tiempo porque habíamos tenido el mismo tiempo o más que el año anterior, ¿no? Pero lo que quiero decir es eso, que era sesgado. Nosotros decíamos que no habíamos tenido tiempo porque estábamos teniendo muchos debates, no porque nos hubiera dado tiempo, porque sí. Y el debate también venía dado porque no confiábamos en que se fueran a desarrollar aspectos que no se habían desarrollado durante años, que luego os pondré algunos brevemente, que tenían incluso algunos de ellos el mandato plenario. Otros ni se nos habían aceptado, pero es verdad que algunos, y ahora yo voy a hablar del tiempo que llevo aquí, que llevaba un año, pues confié en que una vez incluso que esos se habían aprobado, aunque algunos se habían quedado en la gatera, no habíamos votado a favor, había votado absteniéndome,
porque algunos se habían quedado fuera, pero otros se nos habían admitido. Pero en vistas de que ha pasado un año y algunos de ellos tampoco se han desarrollado, por eso nuestra postura en este caso cambiaba este año, ¿no? O vamos a votar en contra. Más cositas que te quería decir. En cuanto a los temas que dices de las partidas, de algunos temas que se pueden quedar sin desarrollar y que pueden afectar a la ciudadanía de Ordizia, lo que sí que queríamos de alguna manera es que también esos temas pues se aprobaran, que eso se va a aprobar. Lo que vamos a hacer es fiscalizar que esos temas se aprueben. Desde luego no vamos a poner en riesgo temas tan importantes como son las NES, que por cierto también nos hubiera gustado participar en qué íbamos a invertir ese dinero, esas NES cuando se desarrollaron. Yo no estaba aquí, había otro representante de mi partido, pero tampoco en eso se contó con nosotros. Pero pese a eso o sea, seguimos apoyando en el caso de las NES y esto ya tiene que seguir para adelante y se tiene que desarrollar. Pero eso supuso el que optarais por algunos de sus proyectos, a nuestro parecer, supuso dejar de lado, en su caso, otros problemas que eran importantes para la ciudadanía de Ordizia, como el tema de la accesibilidad, que también comenté en el pleno de diciembre. El tema de la accesibilidad que implicaba el desarrollo, en este caso, por ejemplo, de ascensores en Altamira y en otros sitios, que lo mencioné en el pleno de diciembre. Los proyectos actuales, pues entiendo que no corren peligro porque vamos a decidir con toda la responsabilidad del mundo y por el bien de la ciudadanía de Ordizia que se aprueben y lo vamos haciendo pues como se ha hecho en otros momentos, porque vosotros también en algún momento no habéis estado gobernando y sin embargo ha habido presupuestos prorrogados aquí y se ha podido seguir funcionando. Dicho esto, por hacer una breve descripción solo de algunos temas, porque dejaré algo al resto de partidos también que complementen mi intervención, como digo, hay temas que hacen que no tengamos esa confianza. Uno de ellos ya es el que he mencionado, que es el tema de la accesibilidad. Ya en 2022 declarabais públicamente que el plan de accesibilidad era del año 2008 y que había que renovarlo, diciendo, entre otras cosas, que existía la necesidad de ascensores, por ejemplo, en el barrio de Altamira y también en varios edificios públicos. Entonces, esto es del 2022, pero sin embargo, en los presupuestos no hay cabida, como comenté también en el pleno de diciembre. En cuanto al Plan General de Ordenación Urbana tan necesario, pues estaba ahí la cuantía, pero tampoco se utilizó. En cuanto a la ordenanza de convivencia que tiene el mandato plenario, que fue una propuesta nuestra, tiene el mandato plenario desde el año 2022 y tampoco hemos logrado que se desarrolle. Es una ordenanza que además regularía el civismo, el respeto, la seguridad de la ciudadanía y garantizaría una convivencia pacífica entre todos los ciudadanos y ciudadanas. Entonces está también pendiente. En cuanto a las comunidades energéticas, que supondría un ahorro para los bolsillos de la ciudadanía, también fue aprobado en pleno, os recuerdo, en el año 2002, pero os habéis negado a ponerlo en marcha y pese a que lo he solicitado en diferentes reuniones, la respuesta ha sido que no lo veis claro. Por mi parte y por nuestra parte se ha ofrecido personas competentes que, como no lo veis claro, pues que vengan a explicar cómo es el modelo y que como tiene mandato plenario lo pongamos en marcha, pero tampoco hemos tenido respuesta ni siquiera a que vengan a informaros. Entonces, bueno, parece ser que el mandato plenario no tiene mucha validez. Y por terminar con otro tema que también nos parece importante, el plan de emergencia municipal, que en este caso ha sido en esta legislatura, que tiene fecha un poquito más reciente, que tiene mandato plenario del 2023, como bien dijimos, los ayuntamientos tienen una competencia que pueden desarrollar y que responde a situaciones de emergencia, ya sean naturales o provocadas. No se ha desarrollado y creo que la ciudadanía de Ordizia se merece no improvisar o no depender, como dije en el pleno de diciembre, de la solidaridad de la ciudadanía, sino que tengamos un plan real en el que hayamos aprendido del pasado por la propia seguridad de todas las personas. Tenemos reciente, por ejemplo, la DANA y tenemos pendiente también para aprovechar para ese plan de emergencia una evaluación de la gestión del COVID, que nos ayudaría, en este caso, nos serviría de ayuda para desarrollar el plan de emergencia municipal. Entonces, por no extenderme mucho más, estas son las razones por las que vamos a votar en contra.
bueno, usten badin badidazue, bueno, erantzuten bestela bukaeran dena, bueno, dena katramilatuko zaigu, ez? Bueno, hor aipatu dituzu bilerak eta aipatu dituzu zuen aldetik ere jarritakoa eta inorrek ez du zalantzan jartzen zuek ere zuen aldetik jarri dezutenik, bueno, naiz eta amaieraraino ez iritsi, ez? Egia dana da, bueno, arraroa egiten zaidananei aurrekontuen inguruko eztabaida baten, eta hori abenduan ere nik uste eta aipatu nula, inungo momentutan eztabaida hori proposamen edo proiektu konkretuetan ez oinarritzea eta beste gai batzutan oinarritzea, ez? Eta adibidea ere nik uste jarri gendula, bueno, ondo dago eta zilegi da adieraztea adibidez herria zikina dagoela, baina horren aurrean aurrekontu proiektu batean nik uste erantzuna izan beharko litzatekeela proposamena eta adibide bezala da, ez nago zuen kasuaren hitz egiten, diru gehiago bideratzea edo baliabideak hobetzea hori hobetzeko, ez? Eta hori da zentzu baten aipatzen dezuna. Eta eskertzen dut momentu baten, bueno, konfiantza edo hor esan dituzun horiek, bueno, mai gainean jartzea, ez nik gogorazten dizuet, konfiantza eta gai hauei buruz ez gendula hitz egin aurrekontuetako lanketa horietan. Hor hitz egin gendun proposamenak lantzeko denborarik ez daukagu, bueno, eta beste gauza batzutaz, eta nik abenduko plenoan ez nun haserre hitz egin nun triste, eta hitz egin nun adierazi genizuen, benetan beste elementu batzuk eta beste gai batzuk bazeuden, guain adierazi duzun bezala, zuen kontrako bozka hori argudiatzeko berriro esango dut erabazi egidala, gutxinez zintzotasun batekin adierazteko eta hasieratik mahai gainean jartzeko, eta hori ere adierazi nun, bueno, bai, esango dut triste, eta igual hortan bai, asarre puntu batekin, momentu batean, egin zitzaizkizuen deialdi gonbidapenei ere, erantzun ere egin etzen dutelako ere egin, ez? Aipatzen dituzu, garatu ez diren proiektuak, eta aipatu duzu baita ere, nextena, benetan izugarrizko harridura sortzen dit, zuen aldetik gainea, Espainiako alderdi sozialistaren aldetik nun, nexteko laguntza guzti hauek zuek jarri dituzuen, Madridetik, eta zuen aldetik ez dugu jaso, inungo momentutan, inungo laguntzarik, inungo benetan diru laguntza hauek atera dira edo ez dira atera, alderantziz. Guk gure kabuz bilatu behar izan dugu aukera genitun guztiak eta aukera genitun guztietara aurkeztu gea, bide batez gure eta gure esaten detenen da udalordezkarien izugarrizko konpromiso eta lanagatik, eta guain esaten den bezala, atoro pasado esatea, etzen dutela parte izan, ezin izan zenutela parte hartu, zuen alderdia izan denean arte iparte eta zuen aldetik ez dugu jaso inungo momentutan, inungo laguntzarik esan, ministeriotik esan digute hau aterako dela, edo ez, badakigulako beste udaletan zuen zinegotziak izan diela kanal zuzena, benetan irutze zait, esaten den bezala, a estas alturas, Ana, pixkat, hor bai asarratzen naizela puntu bat, ze hori ez da hola izan, eta gure eskuetara iritsi zaizkigun deialdi guztietara aurkeztu gea. Eta zentzu hortan, zuek zendeten inor baino beto posizionatuta. Eta gehiago esango izut, gainea, oraindik ere kontraesankorra bada, ze laguntza asko, adibidez, turismokoa, zuen alderdiaren esku dagoen Eusko Jaurlaritzako departamentuakin ari gea, eta besteak merkataritzakoa zuzenean baita ere zuen esku dagoen Madrideko ministeritza batekin, eta ez dugu inoiz zuen aldetik, Ordiziko zinegotzin aldetik, inungo zubilan edo elkarlanerako laguntzarik jaso. Beraz, utziko diazu zure kritika itzultzea, ze asko eskertuko genuke zuen aldetik zubilan hori eta laguntza hori ziurrenik Madridekin eduki ditugun zuzeneko harreman horietan asko lagunduko zigutelako. Eta esandakoa, nextetan saiatu gea, altzan guztietara aurkezten, eta tamalez, urdan eta eskolako diru laguntza pirepori galdu gendun, besteak ez, baina munuenetan hori ateratzea, ez zait irutzen oso zilegizkoa. Eta aipatu duzu baita ere, guk burutu ez ditugun ekimen horiek guztik, ez?
desente aipatu dituzu, irisgarritasunatik hasitzea, nik esango nizuke, errepaso bat egiteko, azken urtetan irisgarritasunean zer egindan, ze gaurkoz aurretik igogailurik ez zeukan, barrenak igogailua dauka, jakesek ere zerbitzu publikoa igogailu gabe dagon bakarra igogailu proiektua ere egina dauka, Zuaiztin bigarrena jarri da, proiektua egiten ari dira oraintxe bertan, adifekoari komplemento bezala eskatuta dago eta proiektua burutzen ari die herri antzokia eta Domingo Unanue plaza lotuko luken igogailua egiteko, Altamira aipatu duzu eta Altamiran ere bideragarritasun azterlana, Madrileko ingenieria batek egin duna ere, burutu da ikusteko ze aukera genitun eta jaso dugu, eta aipatzen zen duen irisgarritasun hortan, guk gure ekimenez berritu zen irisgarritasun plan hortan, esango dizut baita ere, behingoagatik soluzioa eman zitzaiola Altamirako zona guzti horiek irisgarri bilakatzeko, orain arte sekula udaletxe honetan etzan egon mahai gainean bideragarria izan ziteken igogailu bidezko komunikazio bat auzo osorako, eta baita udaleko auzo guztietarako. Bai, logikoki denak ez ditugu martxan jartzen, baina ez dut uste, azkeneko aurreko legegintzaldian eta legegintzaldietan esan dezakegunik, azkeneko urtetako dinamikakin jarraitu dugunik, ze hortan gu izan geha, behingoagatik, bai soluzio ezberdinak eta bide horri bat eta igogailu berriak jartzen hasi geanak. Aipatu duzu baita ere, eta jarraitu, zuke egindako hitzartzean ordena jarraituta baita, esaten zen dunez, luzatutako aurrekontu horietan, gu ere oposizioan egon gala eta luzatutako aurrekontak egon dira, noski baietz, baino begiratu mesedez, eta gu oposizioan egon ginen urte guzti horietan, ea ikusten duzun urte bat, nun aurrekontuen onarpenean, guk zatikako emendakin bat ez gendun sartu, aurrekontu hori, egiten zen aurrekontun proposamen horri, guk ikusten genitun aldaketak egiteko. Emendakin partzial bat, zegokion sarrera eta gastuekin, zegokion aldaketekin, eta gainea, kasu gehienetan, onartutako emendakinak eta aurrekontu proiektuari aldaketak ekarri zizkiotenak. Gaurkoz, horrelakorik ez dago, eta gaina zuen eskumena, eskubidea eta aukera ere bazan hori egitea ikusten ez dituzuten proposamen horiek txertatzeko. Eta irisgarritasunaz esaten duzun horretan ere, aipatu alde batetik aurrikusita bai daudela proiektuetarako partidak irigintzan, igogailuentzako proiektu berriak egiteko irigintzan, eta aipatu dut hasieratik, eta horre zuekin hitz egin gendunean ere, bai komentatu genizuen, ikusi duzue inbertsioetan ze aukerak ditugun inbertsioak egiteko, egia da lehen etxizala inbertsio potoloena Urdanetako eskolako eraberritze horrekin jarraitzea, baina horre ere, eta bileretan aipatu gendun, bazegola 122.000 euroko partida hori ere, ikusten gendula beste gauza batzutarako ere bideratzeko proposatu zenezaketela, eta hemen ere aipatu, zezuek badakizue udaletxe hontako eta udaletxe guztietako dinamika zein izaten dan, sarrerekin eta baliabidekin eukitzen ditugun eskasiak, martxoan likidazioarekin ateratzen dan soberakinekin osatzen ditugulako, eta inbertsio asko gehitzen dielako soberakinetik. Aipatu duzu baita ere plan orokorraren lizitazio hori ere ez da latera, eta noski, arrazoia daukazu. Hori azkeneko urtetan pendiente daukagun lan bat da, egia da kontratazioan ere egon gehan bezala egon diela, pertsona berria ere bajane ondarako hasi da, eta oraintxe bertan badaude dagoeneko aztertzen udal ezberdinetako aukera ezberdinak lizitazio hori lehenbailen ateratzeko. Bizikidetzaren inguruan, zuk badakizu, gainea, horretan bagaudela, guztiok bizikidetzaren inguruan zer pentsatzen dugun ziurrenik, eta onartuko dizut gauza guztiak dagokion unean edo dagokion urtean ez diela ateratzen, baina badakizu, partekatu dugulako zuekin, hor bide laguntza bat eskatuta daukagula, eta eredu ezberdinak, oso kontzeptu zabala dalako, aztertzen jarraitu behar dugula ikusteko nondik goazen.
Komunitate energetikoekin esan, honi buruz ere asko hitz egin dugu, eta zilegi da zuek ere adieraztea, zuek egin dituzuten eskakizunak ez diela bete zuek nahi zenuten eta gustatuko litzaizuen moduan, eta hori onargarria da. Horrek ez du esan nahi, bideo hortan urratsak eman dienik. Honi buruz ere hitz egin dugu sarritan hemen, eta esan dizuegu baina argi eta garbi, zuek zaudeten udaletan edo zuen alderdipean dauden departamentu ezberdinetatik bideratu den eredua izan Petronor edo berdintaize beste enpresa batek hornitutako energia komunitate bat, guretzat ez dela herri honentzat izan nahiko genuken eredua, naiz eta horrek, eta hori ere ikusteko dago, erabiltzaileari aurrezpenak ekarri. Guk uste dugu energia komunitatetan ereduak ere beste bat izan behar dula, eta hortan, bai, astiro jungo gea, izan daiteke, eskualde mailako lanketa bat egiten ari da, bai goiekin energia mailan, eta guain ere Goierri barnetik prozesu barrun, eta zentzu hortan ere, uste eta aipatu degula, eta lehentasun bezala, bai jarri degula, ordizian, guk printzipioz gure eraikin publikotarako beharko egun energia hornitu alizatea, energia berriztagarriekin, Majorin martxan daude, plazako aurkin martxan jarriko da, Oianguk ere izango du, baina Urdaneta eskolan ere udara hontan berrituko da estalkia, eta estalki gainean fotovoltaikoak ere jartzeko proiektua daukagu. Esan dugu udal hontan gure lehentasuna eta obligazioa 2030 helburuetan behartuta gaudelako gure kontsumoaren zati bat berriztagarriekin betetzea, eta gure helburua beti ere esan dugu da udalak bere eraikinetarako jartzen dituen instalazio horiek guztiak, etorkizunean herrian sortu daiteken komunitate energetiko baten eskura jartzea. Eta, bukatzeko larrialdi planari buruz ere, hor ere komentatu duzu, eskatuta dago horren berrikuntza, hor ere, esango nuke, kasu honetan ere, zuen irakurketatik eta zuek nahiko zenuketen larrialdi plana egitea nahi ez dutela, ez? COVID-a aipatzen dezute, eta COVID-an ere, zuek zendeten gobernuan Madrilen, eta oso ondo dakizue, neurriak nola hartu zen dituzten, eta nola etorri zitzaizkigun, eta badakizue bizi izan zenutelako oso margen gutxi daukala udalak, benetan larrialdiari dagokionez eta osasun larrialdi bati dagokionez neurriak hartzeko. Hor neurriak goitik etorri zitzaizkigun eta guk egin behar izan gendun, ahal izan genduna. Noski, hor ere, eta honekin bukatuket, lanketa bat edo ebaluazio bat egitea ere zuek esaten dezute, jarri zan mai gainean, hor lanketa bat egintzan herriko eragile esparru ezberdinek COVID-aren bai kudeaketa izan langileak zirelako, erabiltzaileak, gaixoen familiak, erresidentzian zeudenen familiak, saiatu gea ahalik eta herri narratiba askotan erabat kontrajarria batzuk eta bestek esaten dutena jasotzen, egin dugu ariketa bat, gure aldetik aldan behintzet zintzoena eta iritzi guztiak behintzet jasoko zituna, eta ulertzen dut zuei eskatzen zen dutena ez asebetetzea, baina hor ere, ulertuko diazu ere diskrepantzia azaltzea, agian ez da izango zuek nahiko zenuketena, edo euneko eunean zuek eskatzen zenutena, baina hor ere uste dut urratsak eman ditugula. Baina esaten nun bezala, eskertzen da, momentu batean ere, gero bakoitzak ikusiko du, bere jardunaetan nola antolatzen duen, emendakin bat aurkeztu nahi duen, edo proposame bat, edo zuzenean, konfiantza falta hori argudiatuta, momentu honetan aurrekontu proiektu hori kontra egiten dion, eta hori zilegi da, zuen iritzia da, eta errespetatzen dugu. Aurretik esan gendun gauza bakarra zen, eskertuko genula, zintzotasunez hori mahai gainean jartzea, eta ezkatramilatzea, aterako etzien, balizko proposamen batzun inguruko lanketan, hori bakarrik ez. Eskerrik asko. Perdón, es que va con retraso la traducción.
A ver, muy brevemente, bueno, no voy a enrollar para que no nos alarguemos más. Por contestarte muy brevemente a cada punto. En cuanto a las ayudas NES que dices que gobernábamos, a ver, yo estoy aquí, soy concejala del Ayuntamiento de Ordizia, yo no estoy en el Congreso de los Diputados, entonces ese tipo de referencias permanentemente donde gobernábamos o donde no gobernábamos, me parece que no viene a cuento. Quien está gobernando aquí sois vosotros. En la legislatura yo personalmente no estaba, no puedo tampoco hablar en nombre de la persona que estaba, pero por lo que la conozco, creo que vamos, si lo que ha hecho desde luego siempre es colaborar con el ayuntamiento, igual que ahora con las comunidades energéticas hemos puesto a vuestra disposición toda la información necesaria, hubiera puesto toda la información necesaria que fuera susceptible, en este caso, necesaria para desarrollar cualquier proyecto. Entonces, igual habría que darle la vuelta, ¿no? Si necesitabais ayuda, haberla pedido. Yo no sé en ese punto, ya te digo, no estaba, no puedo hablar. Pero vamos, yo creo que estaríamos encantados, igual como en alguna de las reuniones que hemos tenido hoy, yo me he ofrecido y he estado gestionando ya con otros ayuntamientos, como he hecho en otras veces, donde tenemos experiencia y donde hay algunos hechos parecidos a los que aquí nos acontecen. Entonces, esas referencias a que estáis gobernando, vamos, o sea, me parece que están fuera de lugar. En cuanto al tema de Altamira, que comentas que hay informes, me alegro que comentes todo lo que estás comentando. Es la primera noticia que tengo. No sé cómo están de avanzados, porque si están avanzados deberían de estar ya metidos en los presupuestos para avanzar y sería para mí una gran alegría y para la ciudadanía también, porque ya no se trata solo de un tema de accesibilidad. Como comenté en el Pleno, el tema de Altamira ya se está convirtiendo en un tema de segregación. Entonces, me parece muy preocupante. Y el hecho de que tuviéramos solucionado el tema de accesibilidad, así como el tema de infraestructuras, haría de este barrio, pues seguramente otro barrio completamente diferente. En cuanto a más temas, bueno, el plan de urbanismo, ya has comentado que se lo aceptas. En cuanto a la ordenanza de convivencia, dices que se está trabajando en ello, pero la realidad es que es de vital importancia para la convivencia de la ciudadanía y llevamos desde el 2022 sin desarrollarlo. Y una vez más, como algunos temas que ya se nos dijo que se iban a realizar, el año pasado no se han realizado, pues me permitirás que tengamos ya un poquito de falta de confianza, por eso votamos en contra. En cuanto a las comunidades energéticas, dices que no es vuestro modelo, pero recuerdo que tiene el mandato plenario, o sea, ¿no sirve para nada el mandato plenario? Lo dejo ahí. Y en cuanto al plan de emergencia, has dicho que se hizo una narrativa con testimonios. En algún momento yo expresé en algún otro pleno incluso otras palabras que no te gustaron porque dijiste como que había hecho de menos a ese trabajo. Creo que tú mismo lo has definido, es una narrativa con testimonios, pero no es una evaluación del COVID, que era lo que solicitábamos. Nosotros queríamos una evaluación del COVID. Y respecto al plan de emergencia, que dices que viene también por nosotros, otra vez nos vuelves a decir que estamos, que mandamos y que estamos, yo vuelvo a decir que estoy aquí, en su día ya lo trasladé. El plan de emergencia municipal es el plan de emergencia municipal. Y en el Congreso de los Diputados habrá competencias, si las hay, para en este caso declararse el estado de excepción o lo que se declararía, porque no tenemos competencia aquí, está en Madrid, pero nosotros tenemos unas competencias en el ámbito municipal que tenemos que desarrollar, porque a nosotros nos toca organizar la policía, los bomberos, los recursos que tenemos, incluso la ciudadanía para dar respuesta. Ellos nos podrán marcar determinadas cosas, pero si nosotros tenemos un protocolo de actuación, redundará en beneficio de la ciudadanía. Entonces, ese protocolo, yo ya dije que se estudiara cuáles eran esas competencias a nivel jurídicas y técnicas y no se nos ha trasladado nada y, por tanto, estamos en ese plan de emergencia. Bueno, esperemos que nunca pase nada, pero a mí me parece que es un tema... Barkatu gana moztea, baina ez dizut Muy importante. No, ya termino. baimenduko jendea nastea. Emergentzia plana egon badago. Emergentzia plana udaletxe honek badauka. Beste gauza eguneraketa bat ingo eta zuek eskatu zenuten eguneraketa bat arrisku sanitario biologikoen inguruan. Eta guk adierazi dizuegu behin eta berriz arrisku sanitario eta biologikoen inguruko neurriak udalak ez ditula hartzen. Eta kudeatzen ditu beste batzuk jartzen dizkiguten neurri horiek. Baina, bueno, erantzuna ez zaizu gustatzen. Ondo irutze zait eta zilegi da ez izatea zure gustokoa. Baina eskertuko nik zuke ez grabatzen da eta jendea ikusten dago eta badirudi
ez dagoela larrialdi planik, ez, larrialdi plana egon badago, eta uholdetarako, sutetarako, eta aurrikusita dauden arriskoietarako egon badago, eguneratu beharko da, hobetu beharko da, bai. Baina zuen eskaera etorri da beti arrisku sanitario, biologiko hoien inguruan. Eta esan dizueguna da, hor guk neurriak ezin ditugula ezarri. Edozein kasutan, dagozkion teknikari eta arduradunei esan zitzaien, eta egin behar dan eguneraketa hori egingo da. Baina ez nahastu eta ez eman zure terrenora, ze badirudi zuri entzun da, udaletxe honek ez dauka larrialdi plan bat, ez, badauka. Orduan, has gaitezen hortatik. Zuek eskatzen duzue horren aldaketa bat, eguneraketa bat, arrisku biosanitario guzti horien inguruan. Eta hor, talka bat dago, nola ulertzen dugun, zein dagokion horren eskumena edo ez. Baina larrialdi plana egon badago, eta eskertuko nuke ze iruditzen zait, ematen dugun bezua larria izan daitekela, larrialdi plana badago. ¿Se ha pedido ese informe? ¿Se ha pedido ese informe de competencias que quedó que se iba a pedir hace ya más de un año? Eskatu zen, bai, eskatu zen duten zuek idazkaritzara, bai. Pues primera noticia, porque se quedó que se iba a pedir, no se ha pedido. Eskumenak, eta zu oso ondo dakizu ganaz, juridikoa zea, eskumenak ezarrita daude. Ezarrita daude, badakizu ze legetan. Eta osasun eskumena ez da gurea. Eta gure haragitan bizi izan dugu pandemiaren kudeaketa guztian, gure eskumenak ez zien neurri guztiak akatatu beharra. Eta zuek hori ere badakizute. Orduan, nahastu gaitezke eta egin dezakegu nahi dugun diskurtsoa, baina hori zuek badakizue. Ze eskumen horiek zuek erabili dituzue eta badakizue. Orduan, katramiatu gaitezke nahi dugun guztia eta, ez gea ados jarriko eta horrere, barkatu, nahastu dituzu, larrialdi plana gauza bada eta COVID-aren inguruko ebaluazioa beste gauza bada. Zer ebaluatu behar du, nork ebaluatu behar digu? Guk hartu ez genitun neurri horiek, guk gure eskumenetatik eta gure baliabidetatik planteatu gendun herri mailan bizitako pandemia horren testigantza bat jasotzea. Ebaluazio subjektibo bat irudituko zaizu. Eta zuri ez dizu balio, oso ondo. Eta bestela, olako proposamenak egiten dituzutenean, ideien mundutik jaitsi oinak lurrera, eta proposatu ez dakit ebaluazio hori zeinek egiten duen. Eta esaiazu Alcalá de Henarezen edo ez dakit zeinek egin dula enpresa batek horrelako ebaluazio bat, aber zer da nolako ebaluazio bat nork egiten duen eta zertan datzan, eta agian hitz egiten jarraituko dugu. Bueno, nik hartu betitzez. Ni laurra izango naiz. 2024ko aurrekontuak gobernu honen botoekin eta EAJ-PNV-ren abstentziarekin ateratzen aurrera. Izan ere, EAJ-PNV ikusten zuen posible zela udalerria gobernatzeko moduari bira bat ematea. Naiz eta gobernu honek gobernantzeko duen gaitasun buruzko zalantza handiak izan, EAJ-PNV-ek abstenitu erabaki zuen udalerriaren akordioak betetzearen, komunikazioaren, gardentasunaren eta argintza egiteko beste era baten truke. Hitz egin dezagun akordioak betetzeari buruz edo beto hitz egin dezagun ez betetzeari buruz. Hiri antolamendua hor dago 2000 usten dut 2022tik 2021tik hor pasatzen urtetik urtera 1.000 euro. Fatxada garbitzea guk bereekin hitzen genuen aurrekontu proposamenak esaten genuen fatxada garbitu eta arazoa zen publiko-pribatuk izan ez, hasi gaitezen publikoetatik, hor borondate politikoa bakarrik behar da, ez da inongo ordenantzak, inongo legerik aldatu behar. Gero, elkarbizitzako ordenantza, esan du bezala, hori hor dago. Eta gero, 2024 urtean, adibidez, ez dira asfaltatze lanik egin. Guain ningo die, badakigu guain ningo diela, 2025-en, baina
Gainera, nire ustez, ondo inda eta Henri Geokin 2023ko abendun onartutako aurrekonduk zien, berez urte guzti edukita geroz, iruditzita guan dio, eta gaina ondo hasieran onartu zien, eta behar den bezala, denbora ondala nentzako gauza hauek iteko. Inventarioare, guain eman diguzue gaur tokiko gobernun, beraien pixka nola izan behar den. Urdanetako eskolaren berritzea. Urdanetako eskolaren berritzea, urte bete atzeratu da. Eta, 2024an egia bihurtu beharko zuketenaren adibide batzuk besterik ez dira. Baina gure ustez, kudeatzeko gaitasun faltagatik Orrizarrek itxaroten jarraitu beharko dute. Hori bai, berri ona da, lehen adiazu dugun bezala, gai batzuk lantzen hasi zaretela, eta argi dugula zergaitia. Eta kontra bozkatuko dugu aurrekontuei. Neurtuko ditut nire hitzak eta zuk erabili duzu denbora eta nik denbora ez dut erabiliko, ze gero, nik uste norabide batean gauza batzuk esan daitezkela, baina bestean ez. Eta, ez naiz bide hortatik jungo, baina, bai aipatu dituzun hainbat ekimenetan, berriro esango dut, gauza batzuk ez dira egin, eta beste batzuk faltzan botatzen dituzue, baina aurrekontuen inguruz ari genean, bai berriro esango dut, Neik benetan harritzen nauna da, zuen proposamenik ez egotea, emendakin bat ez egotea, fatxa garbitzeko dirua bideratzea, bide bat ez esan eraikin publiko guztietako fatxadak garbitu ditugula. Baina, hor aipatzen dituzun horiek batzuk egin ez direlako, baina ez dauden horietan berriro esango dut, faltan botatzen detela zuen proposamen horiek ez ikusi izana. Gainontzean, anari esan dioten bezala, bakoitzak daki nundik eta nola eta ze arduratik erabiltzen duen bere posizioa, proposamen horiek ez dira mahai gainean jarri, baina, aipatzen naizea, bai asfaltatzeko kanpainan egondako atzerapenak, gero, esaten dezute gardentasun falta dela, baina badakizue, hilabetean bitan tokiko gobernu batzordeak ere egiten ditugulako eta egonkortze prozesu guztia ere ezagutu dezute iaz aldaketa ondalako zerbitzuburu eta aparejadoren artean, eta, badakizute barruko eta sukaldeko lanak zenbat kostatuan hori aurrera eramatea. Baina bai, ez ziren 24ean egin, 24ean bai lizitatu zian eta oraintxe bertan hasteko daude. Inventarioekin ere berdina esaten dezute, atzerapena dago, zuek gobernuan egon zineten garaitik, eta hori lizitatu da, martxan dago, informazioa eman zaizue, baina, esan nahi dut, eginda ez dagonean, eginda ez dagoelako. Eta eginda dagonean ere, berandu egindalako. Beti eukiko dezute zerbait, esan nahi, hori eginda, berandu, baina esleitu da. Lortu danean kontratazio sailak erreforzatzea, bere ritmoa hartzea, eta iritsi izan azkenean iaz urtea amaitu baino lehen konpromiso hori lizitatzea eta egitea, orain ja enpresa adjudikatearia badago, baina hor, zentzu hortan hori ere berandu. Eta Urdaneta eskolan inguruan, badakizue baita ere lanketa zein izan dan, aspaldi hasi ginen Urdaneta eskola eraberritzeko gure egitasmoarekin, ez dut uste azkeneko 20 urtetan edo gehiago inungo udal gobernuk halako eskola hori proposatzeko egitasmorik edo proposamenik mahai gainen jarri donik, hasieratik adierazi dugu gure konpromisoa, jarraitzen dugu, egia da leheno aipatu dut, ez da erresa bere osotasunean pirepeako egin genituen aurreikuspenetan 3 milioi eurotaz hitz egiten ginen, eta ikusi beharko dugu bukaeran zenbatetan bukatzen duen, ez da erresa Ordiziko udal batek ditun baliabidekin olako ekimen bat abiatzea, salduta gaudelako edo erabateko menpekotasuna daukeulako lortu ditzazkegun laguntza horietara, eta asko kostata proiektua ixtea, ondoren ere arazoak ez egoteko, hori ere aurten
udaran, martxorako egin behar zen, azkenean udaran egingo da, lizitazioa urtea bukatu baino lehen atera zen, eta udaran egingo da baita ere eskolarekin koordinazioan, eta guk, beldurra genukan, ekainean eta irailean kurtsoarekin hor solape bat edukiko gendun, baina zorionez lan horiek ere adjudikatuta daude, eta enpresak esan digu eskolaren opor garaian konpromiso hartzen dutela lan horiek egiteko inungo interferentziarik ez egoteko. Beraz, ados, esan nahi dut, hasieran esan dut, edozein argudio posible da, alare, denei ere esaten dizuet, proiektuan zegon urdanetaren bigarren fasea, guk ere prestutasuna adierazten dugu, orain luzatutako aurrekontuetan ez dago, osea, ikusiko dugu hemendik aurrera, zuen konpromisoa baita ere zein dan aurrekontuetan txertatzeko, berriro etorri barko dugulako honea, eta, ez dakit banan bozkatuko ditugu, baina, guk jarraitzen dugu, esan dizuegun bezala, espero dugu, eta itxaropena daukagu, hasieran adierazi dut, aurrekontu proiektu honetan dauden inbertsioak eta beste ekimen asko uste dugu kontsentsu zabalekok diela, gero beste elementu batzuk egon daitezke eztabaidatzeko, konfiantza falta eta bestelakoak, baina Urdaneta eskolarekin ere jarraitzen dugu. Lizitazio hori martxan dago, hurrengo proiektuen lizitaziorako pleguen lanketa egiten ari dira, leheno aipatu dugun fotovoltaikoak jartzeko diru laguntza ere eskatu da, eta guraso elkartearekin erabateko lanketa bat egiten nahi geha, hurrengo urratsetan egin nahi dituzten berrikuntza horiek egiteko, beraz, gaur ez baldin bada, datorren hilabetean ere hemen egongo geha, eta jarriko ditugu proposamenak bai gainean. Berriro esango dut, ez da konfiantza mozio bat, zentsura mozio bat, gure kudeak eta epaitzen ez gaude, aurrekontu proiektu batzuen inguruko eztabaida izango litzateke, bestea nahi dezutenean sartu, baina proiektu ez hitz egiten nahi ganean, esandakoa, emendakin bat ere sartzeko aukera izan dezute eskura, adibidez, Urdanetako hau, aipatzen dezutena, edo kale garbiketarena aurrekontuan txertatzeko eta egoki ikusten etzen dituzten beste guzti horiek kentzeko. Ez geha hortara iritsi, esan dut nire hitzartzean luzatutako aurrekontuak ditugu, urtea ez dugu bukatuko, badakizue, urtea ez dugu bukatuko, inbertsioak egin gabe, adostasunik ez badago, inbertsioak ez dira egongo, baina bai langileen bat kapituloko igoerak eta bar, aldaketak egin beharko ditugu, beraz, bidean elkartzea kondenaturik gaude, guk gure aldetik jarraituko dugu, esan bezala, dituzuen proposamen ezberdinei alfombra gorria jarriz, eta partida berezi bat jarri behar baldin bada, fatxak garbitzeko, jarriko da, proposatu, eta ikusiko da nondik kendu eta nondik jarri, baina, gustatuko litzai guke pixkat, eztabaida eta debatea, zentzu horietan ematea, gehien bat, lehen esan detelako, aurrekontuetan ez dagona ezin dalako egin, orduan, oraintxe bertan, hortxe gaude inpas batean, urtea aurrera darrai, itxaropena dauket, txertatuko ditugula eta jarraituko dugula falta zaizkigun horiek egiten, baina, esan dakoa, inbertsio horiek momentuz ez daude, diru laguntza horiek ez daude, garbiketa berezi horiek balizkoak ikusten baituzu ez daude, beraz, hitz egiten jarraitu beharko dugu. Adurgoen galdera bat imaizut, zuk gorauko zean nola nik uste nuen 2025ko aurrekontu prorrogatutan jongo ziela 700.000 euroiek inbertsio bai gero zuzendu zehazun, baina nik uste nuen hartu genuelako erabaki 3 urtetako izan martziela, eta uste nuen hori gora zezea nola itxuginen, eta gero argitu zazun da, ondo. Hori nahi esan, horregatio esaten nahi dut, uste nuela 2025en 700.000 euroiek, zela ja, prorrogatu batzutan, bale? Hori argitu nahi dut. Gero, beste hor barkatu Joseba, hor euki izan bagenu. Bai, eta argi esan diazun, nola, izan bagenu, nola esaten da, hitzarmen zerbait idatzita, o partida generikoa, o prorrateatuta, o lo que sea, baina ez argitu zenun, Nikola uste nun, eta garbi gehitu zen. Bale,
hori nahi nun garbi gelditu zedia, guk hori usten genula. Gero, beste gauzat, nik nire, eta bakit honekin galdera askoen dizkitzutela tokiko gobernun eta olako gaietan, nik nahitena jakin. Urdanetako eskolaren eraberritzea azkenen, nahet esan, abenduko 23 inda zeon aurrekontu bat, onartuta zeon aurrekontu bat eukita, eta obrak hauek hasi hartzilieke ekainen 24, nire ustez. Ez, hola izan marko zan. Ekaineko 24 hasi barko lieke. Hombre, 24 urteko aurrekontu edalako. Nahet esan. Orduan, nik zugun hartzen, ni hain ez zeiten, nik onartzen bat ditut aurrekontu batzuk 2024 urten, nire ustez, gaina, beti, esaten dizueten bezala, oso ondo lan inda, 24 abendun onartu ziela, horrek ematen dio, lan niteko margen handi bat, eta ez urrengo urteaino luzatzea, iruditzezat, urtebete, nire ustez urtebete galtzea dela, horregatio hori. Eta gaina goratzen nola gai honekin, eunitzen galdezka, 240.000 horiekin zaizken pasatu leku bat iti beste, eta azkenen argitu zazun da ulertuet. Baina usteet hori ulertu detela, ezakit bazpari galetzea izu. Eta gero, pintadanak esan dituzuzuk, kendu dituzuela, baina nik adez horikero frontoien hori publikoa da, eta guandeo COVID-eko pintada dago. Eta orduan nahet esan, ez dala, margotu diela biol, nik hemen argudio bauzket, nahet esan detena ekartzeko igual, ekarritut gauza gutxi, baina usteet jenak oso zehatzak. Atzetik hasiko nahi oso, aberrera bat adosturekin, baina irutzen baldin bazaizue, benetan momentu honetan eta aurrekontu proiektuen gai estrategikoa pintada garbitzea dela, eta oso ondo irutzen zait, zuentzat erabateko garrantzia izatea, egon barko ginateke hitz egiten, zenbat diru nahi dezuen erabiltzea, pintada biek, garbitzeko, eta bar, ondo dago esatea, eta arrazoia daukazu, leku askotan pilo bat daudela eta harriazikina dagoela, ez ditut ukatuko, baina oaintxe, egon barko ginateke eztabaidatzen, zer nola eta ze baliabide erabili barko ditugun hori hobetzeko, hori da nik esaten duten bakarra. Ez nago esaten pintada horiek existitzen ez dienik. Eta aipatzen dezun beste hortan aurrekontua onartu zala abenduan 23an, 24ako, bai, aurrekontua onartzen da, zuek ere prozesua badakizue zein dan, aurrekontua onartu zanean, guk egia da Nextetako egindako aurre proiektu edo aurreikuspen guzti hori bageneukala, baina guk ez geneukan proiektu bat hori egiteko. Orduan, lehenengo onartu zen aurrekontua, diru laguntzak ez dakite aterazien martxon edo apirien, ordurako bai presak eta korrika diru laguntza lortu ahal izateko aurkeztu behar izan gendun oinarrizko proiektu bat, ez ejekuziokoa, itxo egin gendun baita ere, diru laguntza jakitea ematen ziguten edo ez, eta gero epe batean ejekuzio proiektua aurkeztea eskatzen ziguten. Ejekuzio proiektua aurkeztu zen, baina gero lizitaziorako, bai hirigintzan eta bar, kostatu da ejekuzioko proiektu hori eskakizun guztiekin forma ematea. Aurretik ere, aipatu genizuen, urtero errepikatzen dien diru laguntza hauen dinamika ere nahiko maltzurra dela. Deialdia urtero ateratzen da, eta egin nahi baldin badituzu gure kasun bezala lan potente batzuk edo konplexutasuna duten lan batzuk, edo aurretik horregatik goain atera egin nahi ditugu aurten lizitatu urrengo fasetan egin nahi dituzkun lanak proiektuak prest eukitzeko, edo prest dituzu, edo da urte beteko ziklo hortan, edo badaukazu bermea beste lanketa bategatik diru laguntzari emango dizutela, zaila egiten da. Eta hor, momentu batean gaina ezagutzen dezue zein izan den
egoera, eta hor, bai erabaki izan, proiektua egonda eta urte barruan aurrekontua egonda, lan horiek lizitatzea, bere alde ona ere, bazutelako, ze bestela lanak egin beharko genitun, kurtsoa hasita zegola, umez josita dagoen eskola baten, ez? Eta orain, abenduan lizitatu zielako denboraekin iritsi ahal izan dugea, enpresak ere adjudikatuta dago, eta prestatu ahal izango dugu dena udaran egin ahal izateko. Bueno, nos ha llegado nuestro turno. Somos las terceras en pronunciarnos sobre este punto y de hecho podríamos simplemente sumar lo que ha dicho el primer grupo, más lo que ha dicho el segundo grupo en sus intervenciones. Y pues somos las terceras, pero sobre todo somos 3 de los 4 grupos que conformamos esta corporación. Los que coincidimos en que el uno sobrante no ha tenido la capacidad de llegar a acuerdos. Y eso, en este espacio, es un suspenso. Dicho de otra manera, 3 grupos estamos de un lado y el otro está cansada de esperar eternamente a que las cosas pasen. Que se realice una auditoría de gestión administrativa de las 2 últimas legislaturas y que el ayuntamiento tome postura sobre la situación de la comunidad educativa, porque hay temas que afectan directamente a la gente y no puede seguir en el cajón. Bueno, que Ordizia Orain, el Elkarrekin Podemos, tenga visibilidad en las comunicaciones oficiales, también lo hemos pedido, aunque esto no es lo más importante. Lo más importante es que si ahora mismo estamos ante un presupuesto prorrogado, es porque así lo habéis querido. Nos acusaron de no presentar propuestas, de falta de sinceridad, de deshonestidad, pero aquí estamos con los hechos sobre la mesa. Y lo cierto es que quienes no han sido sinceros ni transparentes, ahora mismo nos parece que sois vosotras. Porque ni siquiera analizaron, creemos, nuestras propuestas, ni intentaron debatirlas. Simplemente las rechazaron, en bloque, todas. No se pueden, esto es una carta a los Reyes Magos y no se puede. En vez de mirar con qué amplitud os la hemos trasladado. Baina ez dakit grabatuta gelditu dan, gomendatuko nizuke mesedez, zure hitzartzea entzutea. Azala hain fina daukagunean besteak esaten dituzten gauzetan eta bakarrik eskatuko nizuke entzutea, errepasatzea nola hitz egiten duzun eta zein izan dan zure mezuaren tonua. Beste alde batetik eta errespetuz bai nire taldeari eta esango nuke zure taldeari, por respeto a tu grupo, ze aipatu duzun bezala egon dira bilerak eta hitz egin da. Errespetuagatik, ez ditut publiko egingo, ze guaintxe bertan hemen jarri nezaken zuk aipatzen duzun balizko proposamen hori, por zierto, zuek ere onartu dezutenean, ez dala aurrekontu batzutarako proposamena, baizik eta askoz ez proposamen luzeagoa, eta por zierto, zuen taldekideek geratu zinetenean proposamen zehatzago batek eta egingarriago bat aurkeztuko zenutela, eta hemen gaude. Eta gogoratuko dizut, gezur bat 1000 aldiz errepikatuta ere ez dala egia bilakatuko, ze hemen ere dauket, esan eta aipatu dezulako ez genizuela deitu, zuek izan zaretela bakarrik deitu ez genizuenak, 4 e-mail egon dira ofizial komunikatiboak, hitzandako hien gorde egon barko litzateken diskrezioarekiko ere, erabate zapuztu dezula, zure modua da, zure modu pertsonala, azkenan esango dut ohitzen goazela, baina ikusiko dugu bidean elkartuko gea. Eta hasieran esan dut, erdibidean eta bukaeran. Guztiok badakigu aritmetika zein dan. Zuen esku dago. Zuen esku egon da gaur, eta bida, gurekin egin zenuten. Zuen esku zegon, erresponsabilitate ariketa batekin ez gulanean jartzea. Zuek, zuen lan egitea, emendakin partzial bat jartzea eta esatea zer kenduko dugun eta non gastatuko dugun. Baina, hori ematen duenagatik gehiegi eskatzea da. Eta bukatuko dut,
Bueno, zuen aipatu dezun hoietan, inposatu gendula, ez dolako gendula, inposatu, nik uste, ahoa betetzen zaizuela zuei zirkulo bat zeatela eta asamblearioak zeatela esaterakoan, eta gero, mespretsuz, entzun behar dut nik, eskatu genizuela bilera bat, zuen zirkuloarekin bilerak zilegizkoak dira zuek asamblearioak zeatelako, eta gu ez, guk inposatzen dugu, eta zuek ez, bueno, errespetuagatik, bilera horietan esandakoa, ze gainean ez ditzen egon, eta zuen proposamena errespetuagatik ez dut jarriko, ze zuek ere onartu zenuten hori etzala aurrekontu proposamen bat, eta zuek gehatuko zineten egingarria izan batzan proposamen bat egin beharko genukela. Eta lehentasunak ezartzea, nik uste talde bakoitzaren lana dela, eta zilegi da lehentasunak bakoitzak nun jarri nahi dituen adieraztea, baina uste dut heldutasun bat eta seriotasun bat erakustea ere bai. Ordua askoz bildu gea, esan dut urrezko arau bat badagola, lehentasunak daude, badakizue 18 milioi euro ze diru dagon, eta diru horrekin, kendu behar dituzuen gauza kendu, eta gauza berriak proposatu. A lo de la lágrima no te voy a responder. Lo voy a dejar también para que tú te lo escuches. Tú cuando llegues a casa, si es... Ah, bueno. Que le decía... Pero continuamos, ¿no es cierto? Tal. Tú sigues hablando aunque se quede algo. Orduta. A propósito. ¿Tú crees? No, es que no. Muy bien. Decía que lo de la lágrima no le iba a contestar al alcalde, que se lo voy a dejar, así como él me ha dejado también, que luego cuando llegue a su casa lo escuche y pues que saque sus propias conclusiones. Nos ratificamos en el tema de que no nos habéis llamado, ¿sí? Ahí está un correo que se ha enviado a todos los grupos, pero además al resto de grupos sí se les ha llamado para reunirse. Y aquí al nuestro hemos sido nosotras las que hemos llamado para reunirnos. Al inicio, llamar, de levantar el teléfono y llamar. O sea, de alguna manera, lo que quiero dejar claro es que ha habido un trato desigual, cuando con nosotras el trato debería ser más cercano, por lo que tú has dicho en alguna ocasión. Nuestros partidos han tenido ya una convivencia previa. Venimos de antes, no empezamos nuestra relación aquí. Y bueno, y aquí lo dejo porque, no sé, tenemos que continuar, hoy tenemos muchos temas y espero que se haya recogido todo lo que he dicho, que luego tengo que llegar a casa y escucharme. Bueno, bozkatzen dugu. Aldeko bozkak. Aurkako bozkak. Ez da onartzen. Bale. Laugarren puntuan, martxo 8ko adierazpena emakumeen nazioarteko eguna. Bueno, oin pixkatola gazi gozo da ez, olako adierazpen bat ekartzea baita, baina, bueno, jarraitu nola inbardan, jarraituko dugu. Martxoaren 8 gerturatzen ari zaigun honetan, garrantzitsua iruditzen zaigu gaurko udalbatza hau baliatzea gogorarazteko, azken hamarkadetan aurrera pauso garrantzitsuak eman badira ere, munduko herrialde bakar batek ere ez duela lortu gizon eta emakumeen arteko genero berdintasuna.
Hala ere, aipatu behar da, berdintasun politiken araudi eta erakunde garapena eta mugimendu feministaren bultzada iraunkorra bateratu diren testuinguruetan, berdintasun indizek aurrerapen nabarmena izan dutela. Euskal Udalek eta noski Ordiziako Udalak ere, emakumeen eta nesken ahalduntzearen eta emakumeen eskubideen defentsaren aldeko apustu egiten jarraituko dugu, eta bide horretatik honako konpromisoak berresten ditugu. Udalak genero berdintasunarekin eta indarkeria matxistari gabeko bizitzekin duen konpromisoa ikusaraztea. Herriko mugimendu feministarekin etengabe hartu hermana bermatuz, barkatu. Horretarako jabekuntza eskola sustatzen jarraituko dugu herriko mugimendu feministarekin adostuz bertako ekintza eta bertako programaketa. Erakundeak barrura begira egindako programak eta ekintza jakinaraztea, eta horren adibide, onartu berri ditugun Ordiziako Udalaren emakumeen eta gizonen berdintasunerako barne plana eta Ordiziako Udalaren protokoloa sexu jazarpenari aurre egiteko. Berdintasun politika garatzeko eta indarkeria matxistaren aurka borrokatzeko egiturak indartzea. Udaleko berdintasun arloko langileak eta zuzkidura ekonomikoa indartuz. Emakumeen elkartegintza eta elkarte feministak sustatzea eta sortzea. Hoien bidez, berdintasun politika publikoetan emakumeak solaskideak izan daitezen eta eragin dezaten. Eta berdintasunaren eta indarkeria matxistaren aurkako borrokari buruzko tokiko ekintza planetan jasotako agenda feministen gaineko kontuak ematea aldian. Bide horretan, berdintasun mailaren sorrera bultzatuz eta dagoeneko badauden foroekin elkarlana indartuz. Tokiko gobernuetan emakumek eta gizonek berdintasunez parte hartzeko eta eragiteko errazten dituzten baldintzak sortzeko akordioak hartzea. Ordiziako emakumeen eta gizonen berdintasunerako 3. plana eguneratzea eta berritzea. Arreta eta koordinaziorako tokiko protokoloak eguneratzea, bai eta erakundeen erantzunerako protokoloa ere. Indarkeria matxista jaso duten emakumeen erreparazioan eta haien ingurune sozial eta komunitarioan arreta jarriz. Horretarako dagoeneko badugun arreta eta koordinazio protokoloa formalizatuz eta erakundeen erantzun protokoloa eguneratuz, erreparazioan lehentasuna jarriz. Herritarren artean indarkeria matxistari aurre egiteko programa garatzea, gizonak eta mutikoak bereziki mugiaraziz. Nerabei eta gaztei zuzendutako hezkuntzagunez formaletan hezkidetza programa eskaintzen eta indartzen jarraituko dugu. Zainketen ekonomia eraldatzeko tokiko prozesuak abian jartzea ikuspegi feministatik. Komunitate mailan sortu berri dugun zaintza maila sustatuz eta hau baliabidez hornituz. Ekimen berritzaileak eta estrategikoak sustatzea, bizitzako eremu guztietan, sexu generogatioko desberdintasun egoerak mantentzen eta indartzen dituzten egiturazko faktoretan zuzenean eragiteko. Eta amaitzeko berdintasunaren eta indarkeria matxistaren aurkako borrokari buruzko tokiko ekintza planetan jasotako agenda feministen gaineko kontuak ematea aldian. Bide horretan, herritar guztia gonbidatu nahi ditugu, Martxoaren 8. arira Ordiziako eta Goierriko mugimendu feministak antolatutako ekintza eta mobilizazioetan parte hartzea. Bozkatzen dugu. Me gustaría decir algo. Ya sé que estamos que nos ha quitado bastante tiempo el tema del presupuesto, pero hoy hablamos del 8 de marzo, un día de reivindicación y de lucha. Pero para muchas mujeres el 8M no es solo una fecha, es una realidad diaria. Es el día en el que me gustaría recordar a Edurne, que cuida a su mamá como ella la cuidó y sigue viendo cómo el trabajo de los cuidados sigue sin reconocimiento. Es la lucha de las mujeres que sostienen la vida desde los cuidados, en empleos invisibles, sin derechos suficientes, sin descanso, pero con la certeza de que su labor es fundamental. Es el día de hablar de Amaya, que limpia cada rincón y que sabe que su labor es imprescindible, aunque pocos la reconozcan. Es el día de hablar de Joana, que vino de lejos buscando un futuro mejor y enfrenta el doble reto de ser mujer y migrante. Esa es la lucha de las mujeres migrantes de Ordizia que han hecho de este pueblo su hogar y siguen enfrentando barreras para tener las mismas oportunidades. Es el día de todas las trabajadoras del ayuntamiento, porque hay una ordenanza de igualdad que debe ser un documento vivo, una guía real en cada decisión, y hay un protocolo contra el acoso laboral que debe aplicarse sin excusas. Ninguna mujer, ninguna persona debe sentirse desprotegida en su trabajo. Sabemos que aún hay miedos, que aún hay silencios, por eso hemos propuesto
la creación de espacios para denunciar de forma anónima y segura cualquier caso de acoso o violencia laboral. No están solas, nadie debe estar sola, ninguna persona, ante estas circunstancias. Y a las que estamos en política nos lo recordamos, cuántas veces nos han interrumpido, cuántas veces nos han explicado lo que ya sabíamos, cuántas veces han puesto en duda nuestra capacidad. Lo hemos vivido todas, pero eso seguimos plantándonos frente al mansplaining, frente a la condescendencia, frente a quienes creen que necesitamos permiso para hablar. No lo necesitamos, no nos vamos a callar aunque nos salten las lágrimas. Y en esta lucha, que no siempre es fácil, pero que estemos aquí me hace pensar también en el futuro. Sé que las que hemos alzado la voz, la que hemos defendido sin titubeos lo que es justo, no daremos un paso atrás. Y si hay algo que nos recuerda el 8M, es la lucha, que no es individual, que es colectiva. Aquí en Ordizia hay mujeres organizadas, feministas, que nos inspiran cada día y nos enseñan que la igualdad no se pide, se exige. Ojalá estemos a la altura de su compromiso. Y en esta línea quiero plantear la posibilidad de que encontremos una forma de destinar cada año las aportaciones económicas que recibimos por nuestra presencia en este pleno a las asociaciones feministas del pueblo, que puedan utilizarlas para acciones de promoción de la igualdad o en las actividades del 8M. Así como se ha hecho en otros años, habiendo voluntad, podemos hacerlo, eso creemos. Bueno, por ellas, esta declaración no puede quedarse en palabras, porque el 8M es más que un día, es un recordatorio de que todavía nos falta mucho por conquistar. Por todas ellas, por las que han estado ayer, por las que estarán mañana, votaremos a favor. Nik gauzatxo bat bakarrik eskertzen dut eta konpartitzen dut aipatu dezun hau. Hasierako zati horri erreferentzia eginez eta martxoaren 8 ondoren martxoaren 10 zaintza mahaiko bilera edukiko dugunez beste behin eta zure hitzartzearen hasiera zaintza munduarekin oso lotuta zegoenez, beste behin gonbidatu nahi zaituzte guztuei ere, bilera hontan ere, bertako bileratan parte hartzera. Bale, bozkatzen dugu. Adierazpena. Bale. Aldeko bozkak. Hau batez onartuta gelditzen da. Bale. Bosgarren puntua izango litzeke, Ordizia Orainek Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa, udalak X sare soziala uzteko proposamena eta Fedibertsora migratzeko aukera, baita metari buruzko planteamendua. Bueno, nahiko luzatzen nahi gaur ez dakit merezi duen irakurtzea mozio guzti, nik uste ez, entregatu da, irakurri deu, supongo, nik bozkatzea pasatuko nintzake zuzenean. Norbait zerbait ez baduz, bozkatzen dugu. Ez, guk adieraziko dugu, informazio batzorretan adierazi gendun bezala, kontra bozkatuko dugula. Irutze zaigu, ez gare bat ere ados Xen jabea da Nelon Muskek daukan deribakin, baina beste asko ere hor ditugu, aipatzen da meta unibertsoa, baina ez daukagu hain urrutira jun beharra, norenak die hemen inguruan ditugun komunikabideak, Trumpetik gertu daude, Voxetik gertu daude, batzuk egunerokotasunean ikusten ditugunak, bai hartzen dugu zentzu baten konpromisoa, bai Mastodon edo Blue Sky edo beste plataforma batzuetan ere, profilak irekitzekoa, baina uste dugu, leku hauetatik momentu honetan ez gehala jun behar, baizik eta, mezua zabaldu behar degula, eta alik eta, mezu antifasistena eta oraintxe bertan sustatzen ari dien mezu guzti horien kontrakoa izan daitekena. Baina irutze zaigu horrelako planteamendu bat oraintxe aurretik ere, bagenekin Elon Musk dintzan, esango dut berriz, jabe gehiago ditugu, erabiltzen ditugun komunikabide ezberdinetan ere, ziurrenik Trumpen beraren kargu hartzean egon zienak,
eta, bueno, irutze zaigu gehiago hausnartu beharko genukela, ez? Batean bai, bestean ez, denetatik jungo gea, itzaltze informatibo bat sortuko dugu, hau esan da, oraintxe bertan, ziurrenik, X plataforma izan da ere, ez dakit, igual irismen gutxiena daukan kanala, ez? Baina iruditzen zaigu, honek beste lanketa bat behar dula, eta muga ere, fina sortzen ari gehala, orain X-etik ateratzen geha, gero urrengoan noiz nun jarraitu behar dugu, muga hori nun egongo dan, noski, eta hori bai azpimarratu nahiko nuke, ez daukagu inungo transakzio komertzialik eta ez daukagu inungo ordainketarik profil hauekin, baino irutze zaigu beste lanketa sakonago bat ekarri beharko genukela, eta jakin honek ere ikaratzen gaitu ze bide ekarri dezaken, orain bai, hurrengoan ez, bestean bai baino hau ez zait gehiagin interesatzen, azterketa bat egin beharko genuke ere erabiltzen ditugun zerbitzu guztietan ere jabeak zeintzuk dien, eta uste sorpresa asko eramango genitula, orduan, iruditzen zaigu horrela planteatzeko neurri bezala, guk gure apostua da, momentuz behintzet, bertan jarraitzea eta aldan gehien gustatzen ez zaizkion mezu horiek helaraztea. Udaberrian martxan jarriko dugun berriro trasoratzen den ziklo berria, martxoak 8ko ekimen guztiak, jabekontza eskulatik, feminismotik egin daitezken ekimen guztiak, eta uste dugu agian kontrako planteamendu bat landu beharko genukela. Eta da, X erabiltzea, igual, bakarrik, mezu horiek barriatzeko eta zabaltzeko jakinda hori dala berak nahiko ez lukena, ez? Baina uste dugu, ezezko hutsa baino, azaldu nahi gendun zergatik, ezezko hori planteatzen duen, argi utzita, ez dugula inundik inoa bat egiten, plataforma honen jabearen ibilbidearekin. Gu hasten itxungo gea, eta adurrek esan doan arira, guk Twitterrek azken aldin aldaketa ugeri izen ditu moderazioan eta eduki politikoetan. Eta horrek udalaren balioekin talka egin dezake. Hala ere, kontuan ezabatu beharrean, errebindikazio bezala erabili dezakegu plataforma hau aldarrikapen sozialak sustatzeko erabiltzea. Hala nola, adiez, martxoak 8, LGTBI, dana beraiekin, adurrek esan dutzela, beraiekin ez dijo ona, hor sart, eta auki dezatela beraien medizina, ez esatena, hori. Eta eskubideak antzeko gaiak bakarrik argitaratzeko. Horretik gogea hasten ditu. Asan dutzela adurrek baita, hor daude, Meta, WhatsApp baita kendu beharko genuke, ezakitare azkenen asko da hor, lantzeko. Bueno, no me voy a extender porque como ya lo han dicho todo, lo único que varía es un poco la postura, porque estoy de acuerdo con lo que ha dicho, con lo que aquí se ha dicho, para explicar por parte de Adur y Joseba la posición respecto del tema que nos habéis traído. Pero en este caso, como ha comentado Joseba, nosotros nos vamos a abstener porque ni sí ni no, o sea, es decir, que no compartimos lo que estamos diciendo, cómo se está manejando la red, los algoritmos y demás, pero creemos que tenemos que estar presente con las acciones que se han integrado, porque si no la ciudadanía las utilizará y todavía va a haber más intoxicación, más desinformación, y por lo tanto no es un sí, no es un no, y por eso nos vamos a abstener. Bozkatzen dugu orduan. Aldeko bozkak. Aurkako bozkak. Abstentzioa. Ez da onartzen. Seigarren izango litzake Ordizioaren Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa Ordiziako Hezkuntza Kontseilua sortzea eskatuz.
Bueno, la creación del Consejo Educativo de Ordizia no es una idea nueva, es algo que siempre lo tenemos sobre la mesa, pero hoy no quiero hablar solo de una posibilidad o una probabilidad, sino de una necesidad real. Es imprescindible generar espacios de diálogo y acción institucional donde la comunidad educativa y el ayuntamiento trabajemos de manera conjunta para abordar los asuntos que verdaderamente afectan a la educación de Ordizia. Tenía algo más para exponer, pero creo que en este momento no lo voy a hacer porque igual sería dilatarnos un poco más si empezamos a tratar otros temas. Entonces, lo único que sí quiero trasladaros es que necesitamos tener esta institución, necesitamos tener este espacio de participación, necesitamos conjuntamente con la comunidad educativa y el ayuntamiento poder participar en un diálogo constante que pueda analizar la realidad de la comunidad educativa de Ordizia. Y por eso os presentamos esta propuesta que esperamos que se apruebe este día y que al final podamos tenerla muy pronto, pero muy pronto, ya como algo realizado. Bueno, yo, sí. Pues ya lo siento que no te quieras extender, pero yo soy más de hablar, no de leer, pero como no estaba en la legislatura, voy a trasladar lo que desde mi partido me han trasladado. Haciendo un poco de memoria, nos alegramos de que Ordizia Orain Podemos secunde nuestra propuesta de creación del Consejo Escolar Municipal, aunque creemos que va un poco tarde. El Grupo Socialista ya lo hizo en 2020 y se nos respondió que la mesa de educación que había puesto en marcha Ordizia Orain Podemos y Bildu era ya una especie de consejo escolar, recogido en la acta de Junta de Gobierno del 3 de diciembre del 2020. Y optaron por otra vía y rechazaron la propuesta socialista de creación del Consejo Escolar. El Grupo Socialista entonces solicitó en la Junta de Gobierno la remisión del proyecto de la mesa de educación, ya que se desconocían los objetivos, metodología, etc. Ese acuerdo excluyó a los grupos de la oposición. A pesar de este ninguneo, fuimos respetuosos en todo momento con el proceso. 3 meses más tarde, tras el primer proceso de la mesa, se nos informó del hecho hasta el momento. El Grupo Socialista, considerando que la creación del Consejo era necesaria, reiteró una vez más la propuesta para su creación. La portavoz de Ordizia Orain Podemos respondió a esta nueva petición que la mesa era un proceso mucho más integral y que, entre otras cosas, derivaría en la creación del Consejo Escolar, si fracasa, y que también se crearía. Nos encontramos ya en marzo del 2021, según acta de Junta de Gobierno. La creación del Consejo Escolar ha sido una constante petición del Grupo Socialista, tanto en el Ayuntamiento como en las reuniones que hemos mantenido en los centros escolares. La preocupación del Grupo Socialista por el problema de segregación ya había sido expresada anteriormente con la petición al Gobierno local para que solicitara al Departamento de Educación que siguiera las recomendaciones del Ararteko y adoptara medidas que favorecieran la convivencia, la gestión de la diversidad, la inclusión y la euskaldunización en Ordizia. No tuvimos respuesta del Gobierno municipal en torno a nuestra petición. Ordizia Orain Podemos empezaron a pedir explícitamente la creación del Consejo alrededor de febrero del 2022, según consta en el acta del Junta del Gobierno del 10 de febrero. Decían que era preciso retomar el tema del Consejo de Educación, que el tema estaba paralizado y que era preciso hacer una reflexión sobre ello y avanzar, puesto que el tiempo se nos echaba encima. EH Bildu, por su parte, decía que debíamos solicitar información a otros pueblos para ver cómo se estaba trabajando y que era preciso iniciar la elaboración de la regulación oportuna. Nos encontramos en febrero del 2022. No pusimos ninguna pega, pero nos preguntábamos quién había paralizado el tema. La cosa empezó a cambiar algo a peor con el fracaso de la Mesa de Educación en diciembre del 22. Se suspendió la Mesa de Educación impulsada por el Ayuntamiento. En enero del 2024, que aquí ya me encontraba yo, se pedía información acerca del proceso abierto con Julen Mendoza. Se continuaba al parecer con el proceso abierto, pero no lo sabíamos, sin haber pedido nuestra opinión ni nuestro parecer al respecto. Ordizia Orain ya hablaba de que tal vez fuera necesario convocar esas reuniones al Gobierno vasco Educación, ya que era el organismo competente. Han pasado pues 5 años desde que iniciamos los procesos en busca de una solución al problema, y no parece que estemos mejor que cuando empezamos, 5 años. Por lo tanto, nuestra propuesta es creación del Consejo Escolar Municipal, presentación, borradores, reglamento, Consejo Asesor
alrededor del Pleno de marzo, convocatoria del Consejo en abril, planteando la necesidad de un diagnóstico sobre la diversidad, convivencia a nivel local y plan local con objetivos para trabajar las competencias en manera de convivencia y diversidad y aunar posturas y esfuerzos para que de forma unánime requiramos al Gobierno vasco un plan piloto para Ordizia. Aprobar un presupuesto de financiación mediante una modificación de crédito en pleno extraordinario hacia abril. Elaborar un informe diagnóstico consensuado por todas las partes sobre la convivencia y la diversidad en torno a abril o mayo. Acuerdo sobre el informe y decisión de contratación para elaborar un plan local de diversidad. Sobre mayo, iniciar un proceso de contratación para la elaboración del plan mediante un contrato menor. Mayo y julio, elaborar un plan municipal para la convivencia, o como lo queramos llamar, porque en diferentes municipios se llama de otras maneras, que trate de configurar e impulsar proyectos educativos comunitarios. Y ya termino, creando sinergias en el uso de recursos públicos y llevando a cabo acciones orientadas al bienestar y desarrollo del alumnado y a la convivencia en centros escolares. Hacia primeros de septiembre, un debate en torno al plan en el seno del Consejo Escolar. Y en septiembre, por fin, reunión con el Gobierno vasco para pedir un plan piloto presentando el informe del Consejo Escolar y nuestro plan municipal convivencia con su pertinente presupuesto. No va a ser posible acometer nada eficaz sin acuerdo en Ordizia y sin la participación del Gobierno vasco y la Ikastola. Sin ellos todo sería imposible y esto nos llevaría a un marco de extrema división, conflictividad, fractura social. Por tanto, con toda la calendarización que planteamos, nosotros vamos a votar a favor de lo aquí expuesto porque hemos estado a favor desde el principio. Nosotros también votaremos a favor porque creo que hay que hacerla. Luego, yo creo, usten dut barkago, erderaz. Adostuta izan barra aukela nolain, beste gauza da, baina bentzet, inberdala, bai, orduan, baiezko auskatuko dugu. Bueno, proposamen hori dagoen bezala, esango zergatik, ezezkoa bozkatuko diogu eta areta gehiago, anak planteatu dituen kalendarizazio horiek, ondo eritzu zaitela, baina gaur azaldu ditu, hemen, informazio batzordean etzun ezer esan, haoz esan du, irakurri digu zerbait, ez dut uste hau danik modua. Eta kontseilu eskolarraren eraketan ere, badakizue erreglamentua hasi zala, hezkuntza lege berria atera eta gero, zentzu batean ere aurretik zegon legedira araututa, ez dakigu oraindik azkeneko hezkuntzako bileran ere esan genien mesedez adierazteko ea eskola kontseiluaren eraketan eta bertako ordezkariak zehazteko aurretik zegon lege dekretu hori indarrean zegon edo ez, ze hezkuntza lege berriak hasteko ez du derrigortzen hezkuntza kontseiluaren sorrera, aurreko hezkuntza legeak bai, naiz eta ordizineratu gabe egon, eta legea uste 80. hamarkadoka dela, eta ondoren hor bazegon reglamentu hori osatzeko araudi hori jarraitu behar gendun edo ez. Egia da Eusko Jaurlaritzak bai idazkaritzatik egin genizkion konsultak eta gero nik beste gai batzukin egindako hezkuntzako bileretan berriro eskatutako erantzunik ez digutela eman, guk erabaki beharko dugu araudi hori nola egiten dugun, baina erabaki beharko dugu baita ere lege hori bete behar dugun edo ez, ze esan nahi dut lege horren arabera ere udal ordezkari guztiak ez daude kontseilu horretan, orduan edo zerotik hasten dugu reglamentu hortan eraketa nork egon behar duen edo ez, baita ere berriro mahai gaineran jarrita eraketa horren eta ordezkaritza horrek ja eztabaida bat sortu zula, eta gure artean erabaki beharko dugu alde batetik Eusko Jaurlaritzari egin zitzaion eskaera hori asumitu ez dela etorriko, ez zaigula irizpen juridiko bat etorriko esan ezea lege hori indarrean dagon edo ez, berez ez da derogatu, naiz eta hezkuntza lege berria bai, eta erabaki beharko dugu hori nola egiten dugun, baino kontraesan guzti horiek argitu beharko dugu, ze gauza batzutako esaten baldin badugu horren arabera sortu behar dugula, sortu beharko dugu lege horrek esaten duen bezala, edo zerbait berria iriki behar dugun. Egia da, aukera guztiak daude, bere garaian eskatu zitzaizkien bakoitzari araudi horren iritziak, eta horren inguruan, mahai gainean gelditu zen, hasierako onarpena esango nuke eman geniola,
erakustaldia ere iriki zala, baina ez gendun behin betiko onartu lege aldaketa gontzalako, orduan guk ezezkoa bozkatuko dugu, iruditzen zaigulako ondo dagola gai hau ekartzea, baina uste dugu bazen egitela lanketario eginda dagoela, araudio eginda dagoela, mozioaren erabilera ondo dago, baina informazio batzordean sartu zenuten, aurretik ere komentatu gabe, eta orain gaina anak gehitu dizkio kalendarizazio batzuk, aurretik ere inun hitz egin daudenak. Hitz egiten badin badugu eta adosten badugu, ondo, guk bai hartzen dugu konpromisoa, ondo irutzen bat zaizue, Eusko Jaurlaritzaren erantzun horri muzin egin, eta gure artean erabakitzekoa, baina erabaki beharko dugu zirte dozart, indarrean dagoen legedia aplikatzen dugun eta puntu, edo beste prozesu bat amaigabe izan daitekena irikiko dugun, eragile guztiekin erabakitzeko bakarrik, ordezkaritzak nolakoa izan behar du. Solo me gustaría decir algo, que sí tienes razón en que la ley nueva no obliga a crear el Consejo Educativo, pero tampoco dice que no se cree, o sea, no dice tampoco que no es necesario. De hecho, sí se recomienda tener un consejo educativo en los municipios en donde hay más de un centro escolar. Y bueno, pues es que si no te lo digo, se me va a saltar la lágrima. Consejo educacional sí, pero no. Nada más. Zuk nahi ezuna esango duzu, Bibiana, baina hemen gaudenotan inoiz ez dugu zalantzan jarri eta ez da zalantzan jarri, reglamentu bat ere ekarri bartzalako, kontseilu eskolar hori eratu behar dela, edo ez. Eta aurretik etzan eratu, anak esan duen bezala, hezkuntza maila hasieran jarri zan hortan, bertan parte hartu zuten eragileek, eta parte hartu zuten Oiangurenek, Urdanetak, Jakintzak eta Lotzak, bertan parte hartu zuten eragileei galdetu eta eskatuta, momentu horretan etziela gai, ez zutela ikusten bere burua gai, bi foro horietan egoteko. Noski, kontseilu hori eratzeke dago, eta, lastima da, baina erreglamentuak edo funtzionamentuak edo ordezkaritzak, gatazka edo eztabaida gehiago sortu ditu, eta sortzen ditu, eragileen artean ere bai, kontseilua bera eratzeak baino. Eta udal kontseilu bat danez, tamalez edo derrigorrez bai, araudi hori edo reglamentu hori onartu behar dugu funtzionatzen eta eraketa hori egiteko. Baino, inork ez du hemen zalantzan jarri, hezkuntza kontseilu hori sortu behar danik, naiz eta, Bibianak esaten duen bezala, oraingo hezkuntza legeak ez duen derrigortzen aholkatu bakarrik. Bozkatzen dugu ordan. Aldeko bozkak. Aurkako bozkak. Onartu gelditzen da. Zazpigarren puntu izango litzake, kreditu aldaketaren kontu ematea, transferentzia modalitatean 2025/009, dekretuak 2025 ITRC 000 espedientea. Informazio batzordean aipatu zen, eta nik uste eta aurrekontuen mekanismoan da luzatutako aurrekontuetan ere, aipatu dela, aldaketa batzuk urtea bukatu baino lehen egin zian, urte hasiera erresagoa juntzedin, baina, epeak udalekuak, aurren udalekuak martxan egoteko izen emate guztiak eta ondo bideratzeko, lizitazioa atera barra geneukan, egon dian hitzarmen aldaketak medio sartu dien zaintza berezietako zerbitzu bereziak medio eta egia da aurreikusita eta luzatutako aurrekontutan zegon baino diru gehiago behartzala, eta transferentzia bat egin behar izan du da beste partida batetik, naiz eta gero aurrerago baliteken partida hori hornitu behar izatea, partaidetza prozesuena,
udalekuetako lizitazio hori ateratzeko, lizitazioa ia publikatu da, esan dugun bezala, azkartasunak eskatzen zuen aldaketa hori egitea, eta, luzatutako aurrekontuak dakartzan egoera horiei aurre egiteko esan dugun bezala, gure esku dauden baliabideak erabiliko ditugu, kasu honetan alkate bidezko transferentzia hau, beti egiten dian bezala aurrengo plenoan berri ematen da, eta, jakin lizitazio hori aurten udara aldean ematen den udaleku zerbitzu hori, lizitatu dela, transferentzia aldaketa honi esker, ze bestela etzan egongo beharra dina diru lizitazio hori egiteko. Bakondu ematen da. Zortzigarren puntua izango litzake, kontu hartzailearen ingerak, KER 001, 002, 003, 004 eta 005. Beti bezala, hori, derecho a la queja. Eta ez da. Ez, beti bezala kontu hartzailearen ingeratan, kexarako eskubidea, pixkat reklamatzeko hori, bagoatzen pixkanak kontratu horiek regularizatzen, eta aki bortan lanean zaudetela, animo, eta pixkanak zerrenda hori txikitzen goatzen danan arten. Behatzigarren izan nintzeke urtarrileiko alkateritzako dekretuen berri ematea, B25.00 batetik, B25.000 Barkatu. Ez, bidali genizkizuen gure zalantzak edo emailez, ez dakigu iritsi zaizkizuen bi dekretu eta galderatxo bat bidali dizugu, iritsi dira edo ez, edo... Bai, bat azan telesonikokoa, eta gero beste pare bat, beste dekretu kontratu pare bat. Ez, herri antzuk egin, zer ikusi ez dugana. Erantzun zaizua. Eta galderreguak, amaitutzat ematen dugu. Bai, pleno amaitutzat ematen dugu, eskerrik asko.